HDMI izquierda daukat. Hori da, ez, HDMI izquierda dago. Berak ez du ezer proiektatu. Bakarrik behar du ordenagailua bere ikusteko. Kasetan ekarriko nuke zuenean egiteko, klaro, ez Hori, ez. ulertu Hori ni nas neso. fenomeno. Segundu zara, arratsaldean. Ondo, egonkor. Bai, ez da? Eta Importante. hori da importante. Benetan esan, bestela impulsine bat, ez Ondo nago, baraurik nago, así que ya ezin jara ez espazio. irauli kurtsutzak ez badu eskatzen, Hola, eskatzen nago. da benean da, ja ondo dagoela. Hori begizena. Hori zurea daukazu? Bai, Guia garritu dago lehen, dana Bai, interesetan hala. dago. Gurekin baskatzen. Eta beste herrian edo Teresarena bukatzen denean, nola bi diran, akauneko aurkezpena egin behar diren, baina, no, beste aldi batez. bai, hori da, eta gero nik etxiko naiz. Hori da, ekineko dugu niko. Ja berak etxiko naiz. Eta jorra zela ingo dago. Bakoitzak bere esperientzia kontatu. Ez baita nik. Ah, vale. Banatu dute, Vale, orduan igual, mikro batekin, bian moldatu atera, ez? Nik egingo nuke, hasieran, esegidea bat, ja, mikro batean, eta beste esegidea igual. Eta nik aurkezpena egiten dudanean, nik berak etxiko. Eta zuk aurkezpena egiten baduzu mikro inalatrekoakin, itxasotiko dute? Orduan, Teresa bukatzen duenean, desinfektatuko dugu. Bai. Eta nik ja, bien aurkezpena egingo dut, zerbait kantatuz. Zortziko txikiak. Angelica italiana. Gutxienez izlariek, pixkat, claro, eztabaida surrealista da. Hauek bintzat buelta daudena. Pixkat, horri bat ezin dugu, ez dugu jendean mugitzen hasi. Ez. Alki egutu alda, dagoeleko, baina hori. Jendeak jarraitu behar du, dagoeleko. Hor hori. Eskuko mikroa,
urte osoako, pasua Bai. Hore. Kafe kopa ipuro, batzuk. Eta eske normala da, udagiro hau eta paskaia luzatu eta... Hombre, gero nik imaginatzen dut baita ere jendearen zati handi batek gutxienez egian ezin izango duela arrasaldean egon, ez da? Normalean hori gertatzen, askotan gertatzen da, bai. Bajoitxoa. Pixka jaiste gertatzen da, bai. Hori, bai. Bere alaseko nahiz. Ja, atentak. Bueno, arratsaldeon, orduan. Bueno, Baskari goxo eta Baskaloste batzuentzako luzetxo baten ondoren. Arratsaleko saioari ekingo diogu. Orain arratsaldean, lehenik Teresa Larruzeak beritzaldia emango du. Ondoren Agurtzane Solaberrieta eta Aizpea Otaegik beren aurkezpena, beren tailerra emango digute eta ondoren denon arteko halako forotxo bat, eztabaida foroa deitu diogu. Osatuko dugu, horrekin ja pixkat egunari bukaera emateko. Orduan Teresa Larruzea daukat nire ondoan, estatuarekiko obedientzia eta erresistentzia pandemian zehar. Teresa Gernikarra da, filosofia ikasketak eginak ditu Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Sorbona eta Paris 8 unibertsitateetan ere filosofia politikoko masterrak bukatu berriak ditu. Militante feminista da, eta besteak beste Bilbao Barcelona teoria kritikoa taldeko kidea. Teresak pandemian jarriko du begia bete-betean, alde batetik estatuaren subiranotasunaren adierazpenen eta herri mugimenduen erantzunaren arteko talkaz edo tentzioaz arituko zaigu. Izenburuak berak dioen bezala,
obedientziaren eta erresistentziaren arteko tentzioaz. Bueno, orduan, zure da hitza, Teresa? Eskerrik asko. Edakit entzuten den. Bai? Bai. Ez zu hurbiletik hitzekin. Hurbilago, bale ba. Bueno, hemen bai. Bueno, eskerrik asko aurkezpen horrengatik eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Niretzako plazer handi bada, gaur izen handiak egon dira gaurko kartelean, da plazer bada hemen egotea zuekin. Aipatu nahi nuke baita ere gaixorik nagoela, ez da COVID-a, baina gaixorik nago. Eta orduan, agian pixka bat flojo ibileko naizela, goizean horrela aurkitu duanean nire burua erredaktatu egin dut, pentsatuaz, zati handi bat agian irakurri egingo dudala. Así que horregatik barkatu idazu eta espero dut maila emango dudala. Ondo azaldua geratu denez gero, nik gaurkoan ekarri duan gaia, izango da, COVID-aren kontestuaren baitan, mugimendu sozialen eta estatus subirautzaren adierazpenaren arteko tentsio hori. Zergatik aukeratu dut gai hau. Pentsatzen dut, badela, hainbat eta hainbat arrazoirengatik, baina salbuespenezko egoera oso handi bat bizi izan dugula gauza askotan, baina bereziki estatuaren eta bereziki herrialde liberaletan estatuaren adierazpen mota bat bizi izan dugula dimentsio askotan eman dena, dimentsio polizialean, dimentsio militarrean, dimentsio judizialean baita ere, baina baita ere dimentsio interbentzio publikoan, ez da? Ospitale pribatuak interbenitu dira, ekonomia gelditu da, ongizate kolektibo, ongizate eskubide individual bat zuen gainetik jarri da, eta hau, mendebaldeko historia garaikidean fenomeno importante bada estatuaren gaiari buruz, interrogante asko proposatzen dituena. Nik pentsatu dut, badela proposa gai hau hartzea, pixka bat ikusteko, eta hau izango da, igual ez da izango hainbeste mugimendu sozialak, berezik izango da erabiltzea COVID-an zehar egon diren erreakzioa antolatuak, berezitiki zentratuko naiz Frantzian, eta gero pare bat adibide hartuko ditut, Euskal Herrian, baina ez naiz gehiagi luzatuko, gaur landua izan da, eta baitare imaginatzen dut, zuek nien naiz hemen bizita, ni baino hobeto kontrolatzen duzuela. Orduan, Frantzian, Euskal Herria ere aipatuko dut pixka bat adibideak ematerakoan, tipologia moduko bat egiten saiatuko naiz, eta estatu batutatik eta Espainiatik ere, Espainiar estatutik adibide bi hartu nahiko nituzke, karriko duan tipologia hori ilustratzeko. Orduan, hori izango da lehenengo mugimentua, helburua hala ere izango da erreakzio mota horietan, lau tipologia mota bereiziko ditut, ikustea, ondoriztatzea edo hurbiltzea gaur egun gizarte horietan gizarte zibilak estatuarekiko duen erlazio horretara. Orduan hori izango da problematika. Eta, galdera bai izango da obedientziaren paradigmaren inguruan pixka bat, ezta? Bagian mugimendu sozialetik oso ohituak gaude, proposamen iraultzaileenak, ezkerretik, beti estaturik ez daukogunez, eta bereziki guk, beti erresistentziaren paradigmaren defentsa horretan, eta COVID-ak irauli du pixka bat panorama hori zentzu askotan, baina, obedientziak ere, horren inguruan hausnartu nahi nuke ikusteko, badaukala polisaren eraikuntzan ere obedientziak bertute bezala ezinbestekoa den funtzio bat bizitza politikoan. Horixe azalpena eta hori justifikazioa. Frantziara joango naiz. Erabili ditut, prentsa asko erabili dut, liburu ezberdinak erabili ditut, Frantziaren kasuan oinarritu naiz, olako apirilean publikatu zuten Workers' Inquiry Network taldeak Europako eta Estatu Batuak hainbat herrialdeetako egoera ikertzen zuen ikerketa bat, edo analizatzen zuen ikerketa bat, enkuestak egin dituzte, elkarrizketak egin dituzte, eta datu asko hortik atera ditut. Publikazioak dauka izena A Struggle in a Pandemic, a Collection of Contributions on the COVID-19 Crisis. Guazen Frantziarekin. Algeriako gerraz geroztik, 1978ko maiatza ezik, ikusi dugu nola Frantziar estatuak bere krisiei aurre egiteko, sistematikoki, larrialde egoera ezarri duela, bera erabili duela erraminta bezala. 2015-2017ko larrialde egoeraz geroztik, hau atentatu terroristak izan ziren Parisen, eta horita gero dekretatu zen larrialde egoeraren ostean,
ikusi dugu nola, bertan bermatu ziren salbuespen subiranotasunaren adierazpen edo eskubide salbuespenezkoak, privilegio erregaliar horiek, ohiko zuzenbidearen barruan txertatzen hasi direla. Baldintzapean eta bar, baina oraindik gaur egun 2020an erabaki, miaketa eta prozesu judizial askoren gainean badaudela oraindik krisi, salbuespen egoera, diktaminatu zen salbuespen egoera horretatik oraindik gaur egun gordetzen ditugun sistemak, legeak barkatu. Ikusi behar da baita ere, Frantziako erreakzioak ikusterako orduan, movimentu sozial antolatu ere begiratzerako orduan, pandemia testu inguru oso berezi batean iritsi dela. 2019ko, herri altxamenduen garai betean esan dezakeguna. 2019an egon ziren amaieratik eta ia 2019 amaieran da 2020 hasean bereziki greba orokorra, 3. hilabetean harrapatu zuen pandemiaren historiak greba orokorra Frantzian, beraz egoera bazeguen oso iraulia, eta sindikatu batzuek eta lanbide batzuek bazeukaten jadanik politizazio eta aktibazio maila publiko oso handia, eta gero txaleko horien mugimenduaren 18. hilabetean, ezta? Hau ere badela langile klasearen eta klase popularren pixka bat konplexuago hori baina antolakuntza forma berri bat Frantzian oso interesgarria gertatu dena zientzia sozialetatik ikertzeko, ezta? Molde klasiko sindikal guztia goitik bera irauli duelako efikazia politiko dezentralizatu eta bastante interesgarri batekin. Krisia osasun sistema ahultzen den arduranetariko batek kudeatu du, Jérôme Salomonek, lankodearen zati bat bertan bera uzten duen Loi d'Urgence Sanitaire legearekin. Kaleratzeak mugatzea patronalari eragiten ari zaizkion laguntza bidez bideratu da, kotizazio sozialak ordainduta. Macronen gobernua honako kontraesanean mugitu da. Gastu publikoak gehitzeko eta zenbait zerbitzu publiko erregularizatzeko borondatea duela esan du, krisiak sortutako egoera sanitario horretan, baina ere berean lan eskubideak kolokan jarri du, Loi d'Urgence Sanitaire honen bitartez, 60 ordurako lanaldiak egon dira ezinbesteko lanbidetan, 60 ordura arte luzatu dira lanaldiak, eta era berean ondare handiak desfiskalizatu ditu. Orduan, hori ez da, kontestua bada agitazio politikoa jadanik lehenagotik datorrena, privatizazio prozesu galopante bat, eta evidentemente mugimendu oso kontrasankorrak. Egoerak agerian utzi du lan garaikidearen zein esplotazio logika berrien zatiketa soziala. Alde batetik, telelanaren mundua, lan kognitibo guztia barne bildu duena. 19 milioi langile aktibotik 8 milioi langilek osatzen dutena. Bestalde, zerbitzu eta esekuzio langileak, soldata galerak zein birusarekiko arriskuak bete-betean jo dituenak. Azkenik, langile independienteak eta langabeziaren pentsiorik izan ez duten langabeak. Sarri prekaritateari lan beltzarekin aurre egin behar izan dietenak. Orain bereziki, Frantziari dagokionez zentratuko naiz egon diren mugimendu sindikaletan eta erantzunetan greba txikiak egin izan dira, eta gero, poliziaren interbentzio arrazisten inguruan egon diren istilu batzuetan. Frantzian importantzia berezi hartu dutenak Pariseko manlio horretan, ez da? Hainbat sektoretan egin dira grebak, enpresek ez dituzten arren osasun baldintzak era sustantzialean langileen mesedetan aldatu. Antolaketa zailtasuna izan arren, sindikatuak mobilizatu dira, hainbat adibidez posta bulegok grebak egin dituzte eta haien segurtasun baldintzak gutxien respetatu diren sektoretan, Amazon adibidez, Deliveroo eta mensajeria, posta eta garraio zerbitzu guzti horietan, greba deialdiak ugaritzen hasi dira. Horretaz gain, krisiak erreprodukzio soziala gudu zelai bihurtu du, are gehiago nabarmenaraziz gizarte eta lurralde desberdintasunak herrialde barruan. Paristarren artean, 17%, bigarren egoitza batera egin du IES, konfinamentuan zehar, eta Paristarren
batazbesteko muru barnean, Paris Intramurosen bizi diren hiritarren heriotza tasa 52koa izan da kutsatuak izan diren biztanleen artean. 83. departamentuan, hori dela Pariseko iparraldeko banlieue oso prekarizatua, langile klasekoa, migratua, arrazializatua, kontrol polizial ikaragarri bat pairatzen duena, heriotza tasa izan da 62koa. Kasik bikoitza, ez da, ari gara hitz egiten, polarizazio sozial brutal batetaz, eta efectivamente, lurralde eta ezberdintasun sozial horien areagotze oso violento batetaz. Villeneuve-la-Garenne auzoan, agian entzun duzue, apirilaren 18an gertatu zen istripu bat, gero testiguek publikatu zutena egunean bertan, izan zela berariaz poliziak egin zuena. Gazte bat atxilotzelako orduan, motorrean zetorren, atea ireki zuten, apropos, eta gazteari lesio handiak egin zizkioten, ospitaleratu behar izan zuten, gaztea zen Hot zen Pariseko manlioko gazte arrazializatu bat, eta horrek eragin zituen istilu oso gogorrak, 2015an Paris eta Frantziako egoera politiko osoa irauli zuen gune berdin horretan, ezta? Poliziak gomazko balekin eta gas negar eragilekin erantzun zuen auzorretako bizilagunek su artifizialak jaurti zituztenean. Istiluek iraun zuten 4 egun bitartean. Eta berehala zabaldu ziren Pariseko Saint-Denis eta beste auzo batzuetara, zein Lyon, Toulouse eta Estrasburgo hirietara. 9 pertsona atxilotu zituzten eta hirietatik orain apirilean epaitu berri dituzten Anterreko auzitegi korrekzionalean eta haietarik batzuri 9 hilabeteko espetxe zigorra eman diete. Saint-Denis bezalako departamentuak izan dira COVID-19ak eragindako hilkortasunak gehien kaltetu dituenak, ospitale instalazioen, materialen eta baliabideen gabeziak direla eta. Auzoak gainera, konfinamenduan ezarritako isunen 110 bildu ditu. Auzo horrek bakarrik 110 bildu ditu, ezta? Argitak argi frogatua geratu denean, gainontzeko edo inguruko auzoetan, baino ez betetze gehiago ez direla gertatu. Hau da, badago, eta oso ikertua izan da, juristek eta soziologuek orain, ez dakite euskaraz nola esango litzateke, baina aktuariel, edo lako zerbait teorizatu dute, nola erabiltzen hasi diren algoritmoak, erabiltzen hasi diren soziologiak, estadistika, algoritmo esan dute, estadistika esan nahi nuen, badibidez, askatasun kondizionala ematerako orduan, hau estatu batuetan egiten da, ezta? Askatasun kondizionala ematerako orduan, egiten da pertsonaren, ibilbidearen, estudio bat, eta kalkulatzen da, zein estratoren barruan dagoen, eta beraz, zein probabilitate daukan berriz inziditzeko edo ez. Soziologiaren erabilera honekin, eta erabiltzen da kondizionala ematerako orduan estatu batuetan, baina Frantzian eta Europako materialetan erabiltzen da baita ere kontrol polizialak antolatzerako orduan, gertatzen da datuek erlazio autoprofetikoa daukatela. Hau da, nik esaten badut, gela honetan jarriko ditu dela alboko gela, baina lau kontrol gehiago, ez dakit nik zer egiaztatzeko, seguruena, noski, esaten ari naizen hori beteko da, efikazia geraioa horrekin bilatuko dudalako, aurkituko dudalako bilari naizen hori. Eta, gainera ere bai, noski, inguru polizial guztionek eta poliziaren presentziaren areagotzeak, militarren presentziaren areagotzeak, guztiz prekarioa den auzo batean, zeinetan jendea gehienak ekonomia informalaren arabera egiten duen lan, eta beraz konfinamenduan zehar lanik ez duen, eta pentsiorik ez duen, eta beraz ez daukan modurik apenas etxera jateko aramateko, eta etxe txiki batean familia handi oso bat bizi den errespetu edo konsigna hauek, konfinamendu konsignak errespetatzeko gaitasunak ez dira berdinak, ezta. Orduan, egon dira protesta oso importanteak kontu hau dela eta laburrak izan zirenaren oso intentsuak izan zirenak. Estatu Batuen kasuan, saldatuko dut pixka bat mapeoa sindikalismoan eta ze denbora ondo neurtu nahi nuke, 9 eta 10 hasi gara, ezta, edo inkluso horrelako zerbait, ongi.
Eta, bueno, joango naiz, nire ustez, Estatu Batuak ezaugarritzen duten bi movimentu oinarrizkoak aipatzera. Haietako bat ez da numerikoki oso garrantzitsua, baina interesgarria deritzot, bai bada numerikoki oso garrantzitsua noski Black Lives Matter mugimentua, ez da? Maiatzaren 25ean, Minneapolis, Minnesotan, gertatutako erailketaren ostean, George Floyd poliziaren eskuetan erail ostean, kausa argi eta garbi gazte arrazializatu bat gehiago, Estatu Batuetan, poliziak erailtzen duena, arrazoi justifikatu gabe, autopsiak berretsi duelarik erailketa bat izan dela. Badakizuenez, protesta oso handiak piztu dira mundu osoan, baina Estatu Batuetan baita ere. Protesta oso interesgarriak izan dira, feminismoak baita ere movimentu antiarrazistaren baitan izan du importantzia nabari bat, emakume lider asko agertu dira, egon dira sinergia oso interesgarriak mugimendu batzuen eta besteen artean, ezta? Azken inkestek argitaratu dutenaren arabera, zientzia sozialetatik hasi dira jadanik Amerikako Estatu Batuetako historiaren mobilizazio periodo intentsuenataz hitz egiten, George Floyden harira piztu den protesta guzti honetan, ezta? Maiatzaren 25etik gaur arte dirauena, Amerikako Estatu Batuetan 550 lekutan hedatu dena, 15 eta 26 milioi pertsona inguruk parte hartu dutelarik protesta hauetan, eta, nazioartean, 60 herrialde ezberdinetan, 2000 hiri baino gehiagotan egon diren solidaridade ekintzak, ezta, protesta hauekiko. 14.000 pertsona atxilotuak izan dira, kontestua izan da oso handia, mobilizazio gaitasuna Estatu Batuetan erakutsi dena momentu honetan, konfinamenduan zehar, izan da historikoa, izan dezagun. Eta gero Estatu Batuetan nahi nuke aipatu bigarren kasu bat, numerikoki ez dena oso importantea izan, baina badago lotua, Tea Party, hainbat sektori libertario, libertario konservadorak, anarko-liberalak, parte hartu du baita ere, gero konspirazio teoriaren izenean, virus komunista eta bar guztiak defendatu dituztenak, parte hartu dute baita ere, medikuntza tradizionalaren kontra, horrelako amalgama diferente baten, egon dira, ez dakit Estatu Batuetan jarraitu duzuen protesta batzuk, apirilean bereziki eman zirenak, apirilaren 7-18-19 inguru horretan, eta, Michiganen, Frankfurten, Raleighen, Ohio, New Yorken, Boisen, Austinen, milaka herritar bildu ziren. Batzuek, konfinamenduak eragindako frustrazio ekonomikoa dela eta konspirazioaren teoria, eta beste batzuk, tesi libertario batzuen izenean, esanaz, konfinamenduak ukatzen zuela asamblea elkartzeko eskubidea, First Amendment arautzen duelez, eta beraz, askatasunaren defentsaren izenean, eta eskubide individualen defentsaren izenean, mobilizazio horiek burutu ziren, kasu batzuetan, Michiganen adibidez, oso violentoak izan zirenak. Michiganera joan ziren arma eta guzti Kapitoliora, mehatxu simboliko bat egitera, baina simbolikoa izateari utzi ahal izan zion arte. Esan nahi dut, armatuak joan zirenala, rifleekin, jende asko. Eta, jende orokorrean, ez da 1000 pertsona iristen herrialde osoan egon den mobilizazioa, hau da, numerikoki da oso insignifikantea, baina baderitzot interesgarria dela eta bereziki Estatu Batuak bezalako herrialde batean, eta oso ulertzekoa da gainera Estatu Batuek daukaten historia liberalarekin zeinetan, euskatasun individualen defentsan izan diren oso abanguardista, baina baita ere, eskubide horiei aferratuak, ez duten praktikoki edo gaur egun ez daukate ongizate estatuari lotu alzaion inolako eskubiderik, osasungintzan ez dute aurrera lortzerik egiten, dago, logika partisan oso handia republikano eta demokraten artean, eta orduan, ezintasun handia aurrera egiteko estatuaren kontzepzio sozial baten inguruan.
Eta orokorrean, klima oso eszeptiko bat, estatuaren gizartearen populazio baten aldetik, lanaren moral protestantearen izenean eta meritokrazia individualaren izenean, eszeptizismo horrelako estatuarekiko kultura eszeptiko oso hedatu bat. Orduan iruditzen zait, estatu batuak gero Espainian ere, eta horregaitik hautatu nahi izan dut Espainiar estatuan eman den protesta kasua baita ere, binkulatzen delako honekin, Espainiar kasuan dauzka klase komponente oso argiak, estatu batuar kasuan baita ere, baina bereziki arraza, ez da, dira gehienak jende txuria, haietariko asko profesio autonometakoak, ez zehazki goi klasetako jendea, konplexuagoa egian Espainian eman dena baino, baina paradigmatikoa pentsatzen ari garen hori pentsatzerako orduan. Dena, zer eman dute aditzera protesta soziale konfinamentuan zehar, gizarte zibilak estatuarekiko daukan erlazioari buruz, ezta? Klaro, estatu batuetan, orain aktualizatu berri ditu datuak, eta, Hopkins Coronavirus Research Centeren arabera, termino absolutuetan noski, klaro, gero proportzio populazionala kontuan hartu behar dira, lehenengo herrialdea da, kutsatze mailan, zein eriotza mailan, ez da, ari gara 3.900.000 kutsatu dutaz hitz egiten, 127.000 eriotzataz. 2019an 30 pertsona inguru, 30 milioi pertsona inguru zeuden aseguratu gabe, 30 milioi pertsona inguru, hau da, biztanleriaren 9% ez du seguru bat izan, hau da, egoera izan da katastrofikoa, pandemia bat mehatxatzen dagoelarik, biztanleriaren horren zati handi bat izatea, ez da, eta horrez gain, 21 milioi pertsona langabezian, ez da, 13,3%, 2008ko otsailean, 3,5% zenean langabezian zegoena. Orduan, 306 milioi pertsona konfinatu diren herrialde batean, protestak denetarikoak izan dira, datu guztiek diote jendearen 1% batek konfinamendua babestu duela, eta inkluso uste duela gobernuak eta Trump administrazioak denbora larregi hartu duela erabaki hori hartzeko, baina, estatuarekiko kultura hostil liberalismoaren izenean eta askatasun individualaren defentsan estatuarekiko erlazio hori espermitzen duen gizarte sektore hori mobilizatu da eta interesgarria pentsatu dut hori hona ekartzea. Eta zentzu berdin horretan Espainiar estatuan gertatu dena Barrio Salamancan. Imaginatzen dudala ere erdi komikoki edo erdi serioki, ze klaro, komikoa da, benetan krisia kudeatzeko politikak negoziatzen hasten garen erarte, ez da, ze azkenean ari gara Barrio Salamancan eman diren protesta hauetan, Espainiar estatuko biztanleriaren 1% aberatsena izan da, parte hartu duna bertan, ez da. Datuek diote, ondo entzuten zait? Datuek diote 150.000 pertsona inguru bizi direla auzo horretan, Espainiar estatuko 1% aberatsena, zeinek bataz beste 50.376 euroko soldata baduen urteko, espainolen bataz bestekoa 28.000 euroan dagoenean, ez da? Eta 50.000 da bataz besteko bat, egongo da jentea horren bikoitza daukana. Ez da, orduan ari gara, Espainiaren soziologiaren estrato guztiz privilegiatu bat eta hitz egiten, DJ badakizue historia nola izan zen pizka bat, ez da? Maiatzaren 10ean piztu zen dena, originalki DJ bat ari zelako martxoaren 14tik egunero kantak jartzen, Espainiako himnoa eta momentu batean kantak jartzeari utzi zion, eta, auzotarrak bildu ziren bere etxe azpian, jaia egiteko. Polizia etorri zen, 12 pertsona identifikatu zituen, eta horra hasi ziren protestak. Eta protestak, termino organizatiboetan, oso egiturantzekoan, movimentu sozialetatik antolatzen diren protesta horienak, ez da? Ez daukate zentro guztiz argi bat, ez daude lider batzuk proklamatzen direnak izen eta bizenekin, ez daukate representante bat, eta, movimentu hau orain, honek inolako importantzirik ez duen arren, honek baita ere ematen digu aditzera, mai gainera ekarri nahi dudana, ez da? Bai edo termino razialetan, edo termino ekonomikoetan, baina konfinamentuan zehar edo koronavirusaren pandemian zehar estatuaren presentziaren kontra gehien manifestatu direnak edo gutxienez ez termino regaleanoetan, hau da, ez
poliziaren eta armadaren intentsifikazioaren kontra. Horregon dira protestak klase sozial bereziki kaltetuetan, baina interbentzio sozialari dagokionez, ekonomiaren paralizazioari dagokionez, stay at home order hoiei dagokionez, hoien kontra mobilizatu diren sektoreak sektore guztiz privilegiatuak izan dira, eta hemen dauzkagu bi adibidez, da. Eta hau zen, mahai gainera ekarri nahi nuen egoera, ezta. Tipologia honetan, Euskal Herriko mapeoa saltatu egingo dut, zezuek nik baino beto ezagutzen duzue. Nik gutxi gora bera zerk interpelatu du nor pandemian zarregon diren erreakzio antolatuetan 4 klasifikazio mota egin ditut. Lehenengoa litzateke COVID-19ak lana kapitala antagonismoarekiko izandako ondorioen baitan eman diren borrokak, badirela lan baldintzak eta grebak, ordutegiak, segurtasun baldintzak, soldata eta barrei buruz, badirela pentsioak eta soldata minimoak, badirela estrukturalagoak orokorragoak gizarte mailan diren eskakizunak, ez da, zerbitzu publikoen indartzea, zerbitzu espezifikoen publikazioa, zaintza sistema publiko doako eta unibertsala, etxe bizitza eskubidearen inguruan ere Euskal Herrian egon dira maizterren sindikatu modukoa Gipuzkoan antolatu da, papererik gabekoen erregulazioa, lehenengo klasifikazioa litzateke, eta hau konstante bat izan da, praktikamente leku guztietan eman da, movimentu sozialak asko egon dira, efektibamente dimentsio honetan lanean, ez da. Bigarrena, izango litzateke, ez horren beste negoziazio politikoan, lan baldintzen negoziazioan, baizik eta estatuak bere gain hartu beharko lukeen funtzio soziala eta eginez duena, kasu askotan eta Euskal Herrian argi eta garbi ikusi da, bai erresistentzia kutxekin, antirrazista, bizio hotxa, zein herri antolatzu diren adibidez zaintza zareekin, egon direla baita ere herriaren zati bat mobilizatu dena estatu sozialak egin beharko luken hori eta egiten ari ez den hori era autonomo baten egiteko. 3. klasifikazioan sartu ditut estatuaren dimentsio punitibo polizialaren kontra mobilizatu direnak, klase eta razializazio, eta, klaro, genero ere bai, ze faktoreak ezin diraien artean ezberdin du, baina bereziki klasez eta razializazio marka oso fuerte batekin, Black Lives Matter, Villeneuve, Gaganeko istiluak Frantzian aipatu ditudanak, zein, Euskal Herrian ere, zein beste lekuetan, horrekiko solidaritatez zein barne mailan egon diren adierazpen polizial arrazisten kontrako salaketa eta mugimenduak. Eta 4. izango litzateke ekarri ditudan adibide bi hauek, argi eta garbi uzten digutenak ikusten, bai Estatu Batuetako kasuan zein Barrio Salamankako protestetan, argi eta garbi uzten digutenak ikusten, horregon dela interpelazio zuzen bat klase batzuei estatuaren interbentzio gaitasunaren amplifikazioan, ez da? Orduan, nik hor nahi nituzke aipatu bi kontzeptu edo argumentario horrek bere baitan dakartzanak, eta da askatasunaren kontzepzio espezifiko baten defentsa, eta gero gobernantza eredu espezifiko bat, ero estatu versus gizarte horrelako dualismo baten sorketa nun aldarrikatzen den, olako argumentario teleologiko baten baitan defendatzen den helburua balitzatekeela, bai badela postura liberal, neoliberaletatik, zein postura libertarioetatik, estatu batek gobernatzen ez duen gizarte batean bizitzea, ezta? Orduan, hemen ekarriko dut, Chantal Mouffek errekopilatzen duen kontraposizio bat askatasunaren kontzepzio historiko biren arteko talka horreri buruz. Geratzen zaizkit 5 minutu, ez da? Bai, oso ondo. Alde batetik, izango genuke, pentsara politiko modernoaren sorreran bizkuntza politikoa ezberdin daitezkeela ekartzen digu Chantal Mouffek. Alde betetik, labur biltzen digu Chantal Mouffek. Bertutearen hizkuntza libertaz bere zentzu positiboan ulertzen zuen errepublikanismo klasikoera. Hemen askatasuna gobernuan parte hartze bezala ulertzen da, gizakia zoon politikon bezala ulertzetik eratortzen dena. Eta bestetik, libertas imperium bezala ulertzen duen kontzepzio jurista. Norbere legeak ekoizteko askatasuna, analogikoki, Isaia Berlinen arabera, askatasunaren ulermen ezkor bati lotua, ezta? Askatasuna koertzio gabezia bezala edo deskribatuko lukeena. Bi kontzepzio horiek urren ez urren, errepublikanismo zibikoan eta tradizio liberalean aurkitzen dute haien gaurkotasuna. Esan bezala, lehen tradizioa,
komunitarioa ere deitua, republikanismo zibikoa, Aristotelesen gizakiaren eta bertutalen ulermenean oinarritzen da, baina baita ere Zizeronengan eta Errespublikaren ideia erromatarrean ere. Beraz, bere adierazpenik osoena Erdi Aro amaierako Italiako estatuetan jaso zuen. Eta 17. mendeko Ingalaterran berriz formulatu zuten Harrington, Milton eta bestelako errepublikarrek. Bereziki esanguratsua izan zen, Ipar Amerikako iraultzan askatasunaren definizio komunitario honek izan zuen eragina. Naiz eta, Gordon Woodek dioenez, paradoxikoki, 1787ko konstituzioa izan zen politika klasikoaren amaiera, politika klasiko horri amaiera eman ziona, paradigma liberal berri bat ezarriaz, eta beraz, askatasunaren eta gizartearen konposizioaren definizio berri bat ezarriaz, ezta? Gizarte osaera liberalaz, ari naiz hemen, non herria ez den jada interes unitate batek batutzat jotzen, baizik eta gizabanako etxaien elkarketa norbere interesengatik gizarte baten sortzeko elkartzen dena. Ondo entzuten zait? Edo asko mugitzen dut, bale. Ideia hau, edo askatasunaren kontzepzioa hau lotzen da baitare imaginario politiko batekin gobernu gintzari buruz, hau da nola gobernatzen duen komunitate batek bere burua. Behin batean estatua desegin eta gizarte zibilarekin bat egingo duen amets hau, modernitatearen bihotz ideologikoan aurki dezakegu. Frantziako eta Amerikako iraultzei lotutako pentsamendu mota batzuetan, ez guztietan, zehor badaude bi modernitate, baina baita ere, ez bakarrik teoria liberaletan, baizik eta, elkar teoria moderno ezberdinen elkar kutsatze horretan, ez da, 19. eta 20. mendeko sozialismoetan ere, withering away of the state ideia hau, ez da, baldintza estatua bere baitan sostengatzen duten, baldintza objektiboak desagarrarazen ditugunean, ez da, estatuaren behar izanik egongo, ez da, ere aurkitzen dugu. Egun espektro politiko handi batean agertzen den amets bat da, libertarioak, neoliberalak, globalizazioan eta kosmopolitismoaren defendatzaileak, baina baita ere, 78ko maiatzaren ondorengo maoista erradikalak, burokraziaren arbullo demokratikoak, eskatologia marxista batzuk, patriarkatuaren kritika feminista batzuk, edo bere buruan iztasunean aurkitzen duen gizarte zibilaren ideia berreskuratzen duen pentsamendu postestrukturalista bat, ez da, la multitud, eta hor daude, gizarte zibilaren komposizio ezberdinetan esperantza jartzen duten hainbat teoria. Beti, kontrasan horretan nun estatua aparatu bat bezala tratatzen den, olako teknika multzo bat gizarteari externoa zaiona eta beraz baldintzak emango balira desagerrarazi ahal izango zena. Marko teoriko hauek estatuaren desegitean amesten dute kanpoalde etiko, ekonomiko eta vital gisa. Eta bide horretan teknika eta mekanismo sorta batera murrizten dute estatua. Ariketa horrek historiaren ulermen lineal eta teleologikoa eskatzen du, non historiak aurrera egiten duen asmoak eta jomugak betetzeko bidean. Eta non gizarteak bere buruarekin bakean egoten ikasten duen unetik aurrera, mendekotasuna eta ezberdintasun sozial guztiak bertan bera geratuko liratekeen. Michel Foucault, La naissance de la biopolitik lanean ikertzen duenez, ideia hau, 16. mendeko liberalismoaren edapenarekin finkatu edo kristalizatu zen, estatu arrazoiaren kanpo muga irizpidea, legea osatzen zuena 16. mendea baino lehen, barne muga irizpide batek ordezkatu zuelarik, ekonomiak. Ekonomia politikonek arrazoimen gubernamentalaren automugatze bat eskatuko zuen, gauzen eta gobernatu beharreko subjetuei buruzko ezagutza baten garapenean oinarritua. Gobernantzearen artean arrazoimen berri bat ezarri zen horrela, gutxiago gobernatu efikazia handiagoaren izenean. Liberalismoa beraz, beti gobernatzen dugu gehiegi printzipioaren arabera gobernatzen da. Eta hemen ari naiz erlazio bat egiten saiatzen baita ere, zein estrato eta zein mugimendu sozial izan dira estatuaren interbentzioaren aurka eta konfinamentuaren aurka posizionatu direnak, ezta? Horrek izan nahi du, hausnarketa liberala ez dela estatuaren existentziatik abiatzen, gizartearen existentziatik baizik. Eta hau da, gizartea kontzeptu bezala eta kontzeptu filosofiko, politiko bezala, efectivamente, data bat duen kontzeptu bada, ez da berariaz, pentsamendu naturala, guretzako gu oso ohituak gauden arren gizartea zorrela hitz egitera. Pentsamendu liberalak beraz, bere bertsiorik klasikoenean gizartea estatuaren aurka jartzen du, naturak artifizioaren aurka edo espontaneitatea ertxapenaren aurkar jartzen den bezala. Gizartea da hartara gobernuak bere burua mugatzeko erabiltzen duen irizpidea, baina existentzia baldintza izateaz gain, hau da gizartea da subjetua, gizarte gobernu jarduaren transferentziaren azalera ere bada, hau da objektua ere bada, gobernantzak erratzen da gizartearentzat, baina gizartearen bidez.
gizarte forma orok, gizakiak eta bizimoduak modu espezifiko batean sortu eta erreproduzitu daitezen beharrezko du eta. Hau da, liberalismoak ez gobernatzeari buruz daukan paradoja, ez da, aldarrikatzen du, gehiegizko gobernuari egiten dio kritika, baina gero liberalismoa da garatzen duena, boterean eta jakinduriaren arteko erlazio espezifiko bat, non, teknika pila bat garatzen diren modu guztiz efikaz batean eta horren aitortzarik egin gabe, poblazio bat gobernatzeko, ez da, orduan da, gobernatzen duela aitortzen ez duen gobernantza motoa bat. Bigarren gerra osterreko liberalismo alemanak, egungo neoliberalismoaren aitzindarietako batenak, estatuarekiko teoria, sozialismo sovietarraren, nazionalsozialismoaren eta Keynesen oinarritutako politika ekonomikoen kritikan oinarritu zen. Hau da, prezioak eta arau soziala bere baitan gobernazitzakeen merkatu mekanismoa defendatzen ez zuten gobernu formen aurka. Friburgoko eskola honen, edo liberalismo honen ardatza, beraz, merkatu ekonomia batean datza, esparru instituzional eta juridiko baten barruan antolatua, planifikatua edo zuzendu gabea. Eta alde batetik, legearen bermeak eta mugak eskainiko dituena eta bestetik, teorian, prozesu ekonomikoen askatasunak gizarte distortxorik ez eragitea bermatuko duena. Hau argi dago ez dagoela eztabaidatu beharrik, historiak eta empiriak erakutsitu ez dela egia. Ekonomiak gobernatzen duenean, indartsuek aberatzen, indartsuek gobernatzen dute. Orduan, hori ekonomiak bermatuko lukeen esku ikusezin hori bere baitan ordenamat sortzeko gai litzatekena, sostenga ezina da, ez da. Bestalde, bigarren eskola izango genukena gaurko neoliberalismoaren sorreran eta beraz gaurko mugimendu sozialen adierazpenetan ikusi eta permeatzen den estatu eta gizarte zibil erlazio horren sorreran dago beste eskola bat dela Chicago eskola. Neoliberalismo estatuatu New Dealeko politikei, gerraren plangintzari eta programa ekonomiko eta sozial nagusiei erantzunez garatu zen. Batez ere, administrazio demokratek gerraosteko garaian babestuak. Krisi ekonomiko batean garatu zen, baina batez ere krisi politiko batean, non eraginaren, ekintzaren, gobernu federalaren eskuartzearen eta bere sinesgarritasun politikoaren krisi orokor bat zegoen Johnson, Nixon eta Carterren eskutik. Kasu honetan, gobernu neoliberala, gobernuko teknokraten jabetzaia esklusiboan izan beharrean, hazkundearen alternatiba ekonomiko handi bat bezala aurkeztu zen. Ez da beste herrialde batzuetan, Frantzia adibidez, guztiz prozesu teknokratikoa izan zen. Hemen egon zen gizarte zibilaren konkista bat, ez da? Unei jakin batean behintzat, oposizio politikoko mugimendu baten forma hartu zuena, zeinaren bidez, estatu batuek, haien irritarrei begira, haien zilegitasun politikoa berfundatzea lortu zuten. Laburbilduz, estatu interbentzioaren kontra altxatzen den neoliberalismoan gobernatzen da. Kontua da ez dela parlamentuan egiten, ekonomiaren bitartez baizik. Eta beraz, gobernariak ekonomia gobernatzen duten horiek direla. Hartara, administrazio estatalaren bidez, giza jokaera bideratzeko aplikatzen den arrazionaltasun mota bezala ulertzen dugu liberalismoa. Alabaina, eta paradoxikoki, gizartearen askatasunaren izenean eta gehiegizko gobernantza kritikatuz burutzen duena. Jazta dira, 3 puntu, dira ondorioak. Ez dakit azaltzeko gai izan naizen, uste dut ez dudala oso aurkezpen borobila egin, baina barkatuko didazue. Zein izan den argumentarioa pixka bat, ez da nahi izan ditut esperientzia espezifiko batzuk ekarri, mapeo bat egiteko erantzun, movimentu sozialen erantzunataz, horietan bi aukeratu ditut bereziki nahi nuelako konzentratu horrek aditzera ematen digun gizarte zibilaren eta estatuaren arteko erlazioaz, eta nola, evidentemente, ez naiz hitz egiten ari gehiegikaria polizialen kontrako protestetaz. Baina, orokorrean, estatu sozial baten interbentzioaren edo estatuaren nazionalizazio gaitasunaren, estatuaren almenaren haunditzen kontra agertu den sektore privilegiatua dela. Eta nola, berak horretarako mobilizatzen duen argumentarioa, bai askatasunari dagokionez, bai estatuari dagokionez, argumentario hipokrita bat dela, ez da. Askatasunaren defentsaren izenean proposatzen duelako gobernantza sistema bat, gobernatzen duela, aitortu gabe gobernatzen duela. Kontua da, gobernantza hori ez dela publikoa, ezta? Ekonomiaren bidez egiten dela. Beraz, ondorioak, eta bukatzen dut, eta barkatu, 5 minutu hartu ditut. Bat,
Gizartaren askatasunaren izenean neoliberalek estatu interbentzioen indartzeari egiten dioten kritika hipokrita da. 2. Horretarako mobilizatzen duten askatasunaren kontzeptuarekin polisa komunitate gabeko polisa da, non indartsuek aula gobernatzen dituzten. Eta 3. Ongizate komunak askatasun individuaren sakrifizioa eskatzen du oso sarritan. Eta beraz, eta berriz ere hemen ez naiz esaten ari indarkeria polizialaren kontra borrokatu behar ez dugunik, edo estatu gehiagikeriaren kontra borrokatu behar ez denik, edo totalitarismo estatala existitzen ez denik, noski baietz. Baina esaten ari naizena da, ongizate komunak askatasun individualen sakrifizioa eskatzen duela, eta oso sarritan, eta beraz, borondatezko obedientzia bizitza politikoaren bertute ezinbestekoa dela. Mila esker, Teresa. Hori, iruzkinentzako edo galderentzako tartetxo bat irekiko dugu. Bueno, lehen esan dakoa, gero ere izango da aukera, amaieran pixkat denon artean irizpideak bateratzeko aukera, eta, bueno, horrela, hori, urrengo saiora pasatuko gara. Hau pixka bat garbitu ondoren. Mila esker, Teresa. Ohartxo bat, lehen aipatutako gauza bati buruz gero iluntzean, 8etan Mikel Laboa plazan aipatu dut, Gartxot kontzertua dago, orduan gonbidapenak behar dira kontzertura joateko, guk 10 gonbidapen baditugu, orduan nahi duenak gero sarreran eskaditzala. Bueno, azkenengo saioari, luko diogu, tailerra deitu diogunari, pandemia garaiko esperientzia publiko komunitarioa. Aizpea Otaegi, Errenteriako alkatea eta Agurtzane Solaberrieta, Usurbilgoa ditugu. Aizpea Otaegi Errenteriako alkatea esan dut oraintxe, lehen emakumezko alkatea Errenterian. Egun beraz esango dugu politikaria dela.
egun osoa daramatzagu jaia bakoitzaren gatik alako etiketatxoa jartzen, iristen deneraino. Soziologian eta politika zientzietan lizentziaduna da, eta tokiko politikak, generoa eta garapena masterra ere egina du. Politika publikoen arloko aholkularia da lanbidez, Eluiar Fundazioko aholkularitza zerbitzuan koordinatzaile nagusia. Izan zen, 2019an, Errenteriako udalean sartu zen arte. Hizkuntzaren normalizazioa eta berdintasuna bi esparruak landu ditu. Eta agurtzan Solaberri eta berriz, Usurbilgo alkatea esan du lehen emakumezko alkatea ere, Usurbilen. Beste politikari bat. Informazio zientzietan lizentziaduna da ala ere. Ez naiz lehen emakumea. Usurbilgo ez zara lehen emakumea. Dokumentazio zerbitzuak tale... Mertxe aizpurua. Mertxe aizpurua. Eta ilegalizazio garaian ere ba. Bueno, pasatu gara orduan frenadaz. Baina, politikaria, baita ere orain. Informazio zientzietan lizentziaduna eta urtu askoan kazetari gisa aritua, Euskaldunon egunkarian eta berrian. Eta, biak ere, pandemia seguru asko udalean lanean hasi zirenean, inola ere espero izango ez zuten egoera baten aurrean bati aurre egin behar izan diote, beren kargutik, herri bateko alkate moduan pandemiari, ezta? Eta orduan, pixkate hori azalduko aurkeztuko digute, ezta? Agian gehiago zer egin duten baino pixkat nondik norako politikak eta zergatik, ezta? Eta horien zergatiak edo pixkat azalduko dizkigute, ezta? Pixkat sustatu dituzten ekimenen atzean, ze filosofia edo ze ideia dagoen. Zuena da hitza. Nerone hasiko naiz, gure artean hitz egin dugu, ordu bete daukagu 21 minutu bakoitzak, aurkezpen, lehen aurkezpen bat egiteko behintzat, eta ondorenean nahi baldin badezu 20 minutuko tartea izango dugu solasaldirako, edo galdera erantzunetako, edo sortzen diren beste komentarioetarako. Nik lehendabizi eskerrak ematea gonbidapenarengatik, eta esatea ez dakit politikaria dan guretzako izendapen egokia, ekintzailea esango nuke, batez ere azken hilabeteetako jardunari begiratzen badiogu, ekin da ekin, jardun gehalako, egia esan. Eta pentsatzeko eta egiten ari ginenaz gogo eta egiteko egia esan oso aukera gutxi eduki dugu. Eta Loreak behintzat niri proposamena luzatu zidanean pentsatu nuen, egiten ari ginen guztiaren inguruan pentsatzeko tartea hartzeko oso aukera ona izango zala. Eta aprobetxatu behar nuela, gero beti bezala gauzabek gainera etortzen dira. Eta azken momentuan, paper gainean jarritako gogoetak botako ditut. Ez da zuen gainontzeko hizlarien kasuan bezala, posibilbide bat egindako ponentziak edo zerak, hitzaldiak, nahiko sola fresko eta seguraski berde dagoen zera bat izango da, hitz jario bat izango da, baina seguraski hemen botatakoekin eta zuek egindako ekarpenekin hobetu daiteken eskema edo jarduna izan daiteke. Eskerrik asko beraz gonbidapenagatik eta honi guztia egin dugun guztiari buruz eta egiten ari garenari guztiari buruz pentsatzeko tarte honengatik. Nik hasi nahiko nuke labur bada ere, ez dakit zenbateraino ezagutzen dezuen Errenteria, zenbat egon zareten edo zenbat ez, hemen areto honetan zaudetenetatik, baina uste dut lau zertzala da behintzat eman nahiko nuke edo eman nahiko nituzke uste dudalako lagungarri direla ondoren datorrena ulertzeko. Errenteriak 40.000 biztanle ditu, Donostiaren eta Irunen ondoren Gipuzkoako 3. herririk handiena litzateke edo 2. herria, hiriburua kenduta. Eta bada zerbait asko markatu duena gaur egungo gure herria, eta da justu 60-70 hamarkadan bizi izandako hazkunde, azkar eta ikaragarria, ez? Niri gustatzen zait kontatzea, uste dudalako oso grafikoa dela,
nire amak ni 21 urterekin eukin ninduen, erama errenterian jaio zan, eta bera jaio zanean 15.000 biztanle zituen errenteriak, eta ni jaio nintzenean 21 urte beranduago, 55.000 biztanle zituen herriak, beraz horrek erakusten dut nahiko grafikoa dela, ze izan zan, garai hortan, 60-70 hamarkadan errenteriak bizi izan dakoa, ez? Herrian bertan fabrika asko zeuden, elkarren gandik urrun sentitzen ziren, komunitatez osatzen joan zan, mosaiko konplexu eta handi bat eraikiz joan zan, jatorriari, hizkuntzari, sentimendu nazionalari zegokionez, bizipen oso ezberdinak zituzten komunitatez osatzen joan zan. Imagina dezakezuen bezala urbanismoa garai hartakoa basatia izan zan, eta fabriken ondorioz ere izan da, sindikalgintza oso indartsu izan duen herri bat, eta gizarte mugimenduen ikuspegitik ere oso bizia izan dana, ez? Eta guzti hori, edo testu inguru horretan, PSek 30 urtez gobernatutako herri bat da gurea, bai. Gaur egun, itxuraz segurazki ederragoa da, fabrika bakarra geratzen da herriaren erdigunean, zentralidade handia duena, paper enpresa, asko jakingo duzuenez, baina asko aldatu da herriaren itxura edo irudia, oso herri bizia izaten jarraitzen du, orduko sindikalgintzak, mugimendu sozialek eta presentzia handia, gizarte bizitza handia duen herria izaten jarraitzen du, bai sozialki eta bai kulturalki. Eta egia esan gure herri ekonomikoki, sozioekonomikoki Gipuzkoako herririk pobreenetarikoa edo errenta bajuenetarikoa daukan Pasaiarekin batera daukan herria izan arren, egia esan herritarrek atxikimendu handia diote herriari eta bizitoki gisa apreziatzen dute herria, ez da, eta seguraski lotuta dago atxikimendu hori herriak daukan bizitasunarekin eta bizitza soziokulturalarekin, ez da. Orduan, lehen aipatu dut ia 30 urtez PSek gobernatutako herria izan dela, eta Bilduk gobernatzen du 2011 garren urtetik koalizioan, Ezker Batua eta gaur egun Podemos alderdiarekin edo elkarrekin osatutako formazioan, bai. Orduan, guk udal gisa, pandemia honen hasieratik, nolabait pandemiari aurre egiteko jardunari ekin genionean, ordutik ona etengabe nabarmendu dugu ideia bat. Pandemiak lehendik ere hor zeuden desberdintasunak eta zaurgarritasunak ageriago jarri ditula, eta ez dira premia edo behar berriak sortu beraz, ez da? Jendartean bestela ere presente zeuden arrakalak edo desberdintasunak edo pitzadurak ikusgarriago edo nabariago egin ditu pandemiak. Hori izan da, pandemiaren hasieratik martxan jarri ditugun ekimen guztietan edo ekimen guztien markoan azpimarratu edo nabarmendu nahi izan dugun ideia bat, eta uste dut garatu ditugun politikei erreparatzen baldin badiegu, uste dut antzeko zerbait esan dezakegula, ez? Ez ditugula egoerari aurre egiteko formula berriak edo politika egiteko modu berriak martxan jarri, baizik eta gure ohiko logika bera aplikatu dugula, eta behar bada ereduan sakontzeko aukera eman digula pandemiak, eta premiekin gertatu den bezala gure politikak nabarmenago edo ageriago geratu direla. Baina ez dugula egin lehendik egiten ez genuen ezer, edo ez dugula beste logika baten gainean eraiki gure jarduna. Ez da, orduan esango genuke muturreko egoeran, beharrak ageriago geratu diren neurrian, gure udalgintzan sakonduz, eredu talka ere esplizitatu egin dela eta ageriago geratu dela, norberaren lehentasunak zein ziren, edo erdigunean zer jartzen zen, udalgintza edo politikagintza ulertzeko modua bera zein zen, lan egiteko era, herritarrekin edo eragileekin harremanak nondik eta zertarako eraikitzen diren eta abar, bai. Orduan, gure udalerria pandemiari aurre egiteko martxan jarri diren
politika eredugarrien adibide gisa edo jarri izan da, eta berezik esango nuke nabarmendu izan direla hainbat ekimen, ez? Alde batetik, zaintza sare publiko komunitarioa martxan jarri izana, nolabait pandemiari aurre egiteko dispositibo edo egitura gisa, eta baita ere, marko horren baitan edo dispositibo horren baitan, zaintza sare publiko komunitario horren baitan, martxan jarri diren hainbat ekimen, ez? Eta, dispositiboak berak aukera eman zigun adibidez, pandemia alarma egoera dekretatu eta astebeteko epean herrian bizi diren 8.000 adinek hori etxera deitzeko, horretarako aukera eman zigun zaintza sare publiko komunitarioak, baina baita aukera eman zigun ikasle guztien hezkuntzarako eskubidea bermatze aldera, desenteko azkartasunez ordenagailurik eta internetik ez zuten ikaslei tresnak eskura jartzeko, ez? Egia esan horiek adibideak baino ez dira, beste hainbat politika eta ekimen martxan jarri dira pandemia alarma egoerak iraunduen bitartean, eta orain ere hainbat ekimen garatzen ari gara pixka bat logika horretatik, eta horiek bere momentuan dokumentazio eskatu zitzaigun, pixka bat egindako lana deskribatzen zuen artikulu bat idatzi genuen herriko urtekariarentzako, eta dokumentazio gisa aportatu genuenez ez dut horretan sakonduko, bai? Baina, nabarmendu nahi nuke gure politiken esparruan lehendik oinarri batzuk lantzen eta dinamika batzuk garatzen hasita ez bageunde, eta hori nabarmendu nahi dut ideia bezala, oso zaila izango zela pandemiari aurre egiteko garaian garatu ditugun politikak eta martxan jarri ditugun dispositiboak oso zailak izango liratekela ez bagentor nolabait udalgintza jakin bat egitetik eta gauzak modu jakin batera egitetik, ez? Azken finean lur ongarritu baten gainean eraiki dugu pandemiari aurre egiteko estrategia bera, ez? Eta esango nuke ere gu lur ongarritu batean ari ginen, logika jakin batetik ari ginen, eta jendeak berak ere, herritarrak berak ere manejatzen zuen logika hori, eta horrek erraztu du guk hasieratik proposatutako marko horretan edo nolabait jendea osondo kolokatzea, ez? Eta aipatu nahi dut hori logikoki aurretik zetorren logikari esker posible izan bada, noski 2011tik egiten zetorren lan horren ondorio izan dela pandemia edo alarma egoerari aurre egiteko modua zein izan da, ez? Pixkat gure politiken logikan 2011tik 2000 urtetik nolabait PSek gobernatzetik, Bildu gobernatzera mantzan aldaketa horretatik nolabait eraikitzen ari den zerbait da, eraikitzen joan dan zerbait da gaur egun manejatzen dugun logika, eta gainera etengabe eraikuntzan dagoen zerbait, ez? Guk gure kanpainan lelo bezala bide ederrau erabili genuen eslogan bezala edo lelo bezala Jon Maia bertsolariak proposatuta, eta justu bideak hori adierazten zuen, ez? Nolabait tuneren batean bide berri bati ekin zitzaiola, bideak nolabait adierazi nahi zuen baita zabaltzen ari zen edo etengabe egiten ari zen bide bat zela, eta nolabait ederrak ere sugeritzen du horizonte hobe bateragoa zela, eta baita bidea bera gozagarria izan daitekela edo bidea bera ona edo polita dela, ez? Eta beraz, pixkatera aldaketaren ideia ere bide eder hau nolabait eslogan horretan inkorporatuta zijoan. Eta esan nahiko nuke baita gure hauteskunde programa egin genuenean, orain urtebete pasa, bazegoela nolabait gure programa egituratzen zuen eskema bat, edo laburbiltzen zuen eskema bat, nolabait zirkulo konzentrikoez osatuta, 3 zirkulo konzentriko ziren, erdigune bat eta 2 zirkuloaren inguruan, eta guk bertan jasotzen genuena zen guretzako gure programak nolabait bizitzak erdigunean jartzen zituela, bizitza duinak zirela azkenean gure politiken erdigunea,
bizitza duinak lortzeko oso garrantzitsua ezinbestekoa zala komunitate sena lantzea, komunitate bat ginela sentitzea eta hori eraikitzea, eta gero noski bizitza duinak eraikitzeko eta komunitate sen hori nolabait ahalbidetzeko behar dugula ingurune bat abegikorra, ingurune bat, hau da inguru bat abegikorra izango dana, bai pertsonentzako bizitza duinak garatzeko eta baita komunitate sen hori garatzeko ere, ez? Orduan, eskema horrek nolabait ordura arte esplizitatu ez bazen ere balio zuen ordura arte landutako politikagintza edo ordura arte garatutako udalgintza azaltzeko eta balio zuen baita zertan sakondu nahi genuen adierazteko, bai? Orduan, pandemian zer egin dugun galdetuz gero, esango nizueke eskema horrekin jardun garela, ez? Eta uste dut hori esateko moduan gaudela, eskema horrekin jardun garela, ahulen eta zaurgarrien direnen beharrak, edo zirenen beharrak jarri ditugula erdigunean hasieratik eta gaur egunean ere, gauden momentu berezi honetan ere horretan jarraitzen dugula, ahulen eta zaurgarrien direnen beharrak erdigunean jartzen. Printzipio bati jarraiki, printzipio bat oso garbi daukaguna, ezta? Beharrik handiena daukatenak edo ahulen direnak edo zaurgarrien direnen ongizatea zaintzen dugun neurrian guztion ongizatea zainduko dugula eta guztion ongizatea babestuko dugula, bai? Orduan, lehentasuna izan da beharrak, nolabait alarma egoera dekretatu zen momentutik, beharrak identifikatzen joatea eta behar horiei erantzuten joatea eta aldi oro edo une oro testuinguru aldatzen zen neurrian premia horiek identifikatzen edo premia berriak identifikatzen joatea. Eta bestetik egin duguna da, batetik hori ahulen edo zaurgarrien zirenen beharrak erdigunean jartzea, eta bestetik komunitateari dei egitea. Hori da egin duguna, ez? Nolabait komunitatearekin harremanetan jarri, eta nolabait erantzun zezan edo komunitateak egoera honen aurrean erantzun bat emateko aukera izan zezan ere, baldintzak eta artikulazioa eskaini. Eta beraz, egin duguna baino edo egin dena baino, dokumentuan egin dudana izan da gehiago jaso, ze logikaren baitan eraiki dira guk politika berriak deitzen dugun hori, gure herriaren kasuan politika berriak deitzen dugun hori, edo udalgintza eraldatzailea ere, dei dezakegun hori, ez da. Gurean oso garrantzitsua izan da, herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzea, bai? Eta hori prozesu baten ondorio da, eta hori hainbat ideien bueltan artikulatzen da, ez? Alde batetik herritarrekin eta eragileekin irizpideetan oinarritutako harremanak eraikitzea, ez? Eta oso obvioa izan daiteken zerbait da, baina, segun eta zer nolako politikagintza, udalgintza egindan, harremanak bestelakoak izan daitezke, eta hori izan da printzipioetako bat, ez? Herritarrekin eragileekin irizpideetan guztiekin berdin jokatzeko balio izango duten harremanak irizpideen gain harremanak eraikitzea, eta baita ere deseraikitzea logika bat nolabait gure eragileak eta gureak ez direnak apurtuko duena, ez? Eta nolabait eragile guztiekin berdin jokatzea. Hor, egon dira ekimen puntualak, azkeneko urte hauetan, nolabait lagundu dutenak izugarri, logika hauek apurtzen, ez? Herritarren eta eragileen arteko, ez dakit, lubakiak edo apurtzen lagundu dutenak, ez? Eta, ez naiz ekimenetan sartuko, baina hori izan da, nolabait herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzeko baliagarria izan den logika bat, bestea izan da noski herritarrekin eta eragileekin lanean jarduteko espazioak zabaltzea, bai? Eta espazioak zabaltzea esaten dugunean, kasu batzuetan izan da prozesu jakinak, hasi eta buka egin diren prozesu jakinak martxan jartzeko, baina bestetan izan da nolabait elkarlanerako espazioak eta mailak eraikitzeko eta nolabait logika iraunkorragoak eraikitzeko, eta hor, aipatu nahi nituzke gure herrian, hainbat parte hartzeko prozesu ireki izan direla gai ezberdinak lotzeko, edo gai ezberdinak lantzeko, baina gure herrian adibidez, 10 kontseilutik gora dauzkagula gaur egun
eragileekin eta herritarrekin nolabait elkarlanerako dinamika jarraitu bat ahalbidetzen dutenak, ez? Bestetik herritarren ekimenari, ekarpenei, proposamenei bide emateko aukerak sortzea uste dut horrek ere, bueno, ekarri duela aldaketa bat, ez? Kokreaziorako elkarrekin ekimenak eta politikak pentsatzeko aukerak zabaldu dira eta gainera kokreaziorako espazio horiek sortu izanaren ondorioz definitu diren proiektuak gaur errenterian ikus daitezke, gorpuztuta daude, bai? Ez dakite proiektu ezberdinak lehen hitz egiten aritu gara gaztentzako etxebizitza komunitarioaren proiektuari buruz, baino hitz egin dezakegu emakumeen etxeari buruz, bueno, hainbat prozesu landu dira azken urteetan gorpuztu direnak proiektu jakin baten eta eragileen eta udal ordezkarien kokreaziorako espazioak sortu izanaren ondorioz gauzatu direnak. Beste herritarren ekimenari, ekarpenari eta proposamenei bide emateko aukerak sortzearen baitan uste dut oso garrantzitsua dela ere eragilei protagonismoa aitortzea, politika publiko bihurtutako ekimen asko eta askoren atzean dagoen nolabait ekimen soziala aitortzea eta beraien protagonismoari leku ematea. Hirugarren puntua, garrantzitsua izan dana eta izaten ari dana gure azken urteetako udalgintzaren logikan da dudarik gabe kohesioa lantzea, komunitate bakarragarenaren ideia lantzea eta gutasunari garrantzia ematea, ezta? Eta hor, aipatu dut, ez, nondik datorren gure herria, nola eraiki izan, eta horrek ekarri ditu, ez, banaketa ideologikoak, sozioekonomikoak, jatorriari lotutakoak, hor banaketa asko izan ditugu. Oso segregatutako, segmentatutako komunitatea izan gara, eta hor hainbat ekimen egon dira nolabait lagundu dutenak, eta balio izan dutenak komunitate bakarra izan gaitezkenaren sinismen hori lantzeko edo garatzeko, ez? Eta uste dut, ezaguna eta referentziala izan daitekeela normalizazio politikoaren esparruan gure herrian egin den lanketa, horretan ekarpen izugarria egin duena, baina egon dira bestelako prozesu batzuk ere, jatorri desberdintasunari lotutako, jatorriaren inguruko desberdintasunari lotutako ekimenak edo sentsibilizazio jarduerak ere nolabait lagundu digutenak hori gainditzen, ez? Eta komunitate bakarri izatearen sen hori edo sentimendu hori sortzen edo ahalbidetzen. Baina, komunitate bakarraren ideian sakonduz, nolabait elkartasuna, justizia soziala, premia gehien dutenen beharrei erantzuteko logikak eraiki behar ditugula ere, hori oso presente egon da, eta logika horren baitan adibidez gizarte politiken eremuan errenteria izatea izan da azkeneko 2 urteetan, nolabait gizarte politikan inbertsiorik handiena egiten duen estatuko herria, ez da, aitortza hori izan du azken 2 urteetan errenteriak, eta horre badago mezu, aitortza horretan badago oso mezu sakona injustu, gutxien dutenen edo zaurgarrien direnen ongizatea bermatzea badala guztion ongizatea albidetuko duen zerbait. Eta beraz laguntzen du nolabait komunitate bakarraren ideia horretan. Beste printzipio garrantzitsu bat izan da ahal den neurrian konsensua lantzea. Eta horrek badauka, ahal den neurrian konsensua lantzeak badauka, hain justu, mezu garrantzitsu bat edo mezu pixuzko bat herritarrei transmititzen diena ekintzaz, nolabait hitzez harago, ez? Ekintzaz, nolabait lubakietatik harago jarduteko garrantziaren inguruan, ez bakarrik diskurtsiboki, baizik eta ekintzaz. Eta beraz hori ere izan da, ahal den neurrian konsensuz aritzea, gure udalgintzaren printzipio garrantzitsu bat. Eta bestetik, herri errelato positibo bat eraikitzen ahalegindu, ez? Nolabait jendearen atxikimendua, herri zen hori indartuko duena, bai? Eta gero bada, esango nuke 5 elementu horiek izan direla udalgintza, gure azken urteetako udalgintzaren logika eraiki dutenak, pixka bat lehen esaten nuenaren hildotik, horiek dira pandemiari aurre egiteko gure politikagintzaren edo gure udalgintzaren logika eraikitzeko presente eduki ditugun elementuak, eta gero bada beste elementu bat,
nolabait mahai gainean jarri nahiko nukena, izan duena ere garrantzia gure udalgintzaren baitan, eta bueno, bada nolabait pandemiaren testu inguruan urgentziak handiak eta larriak izan diren neurrian, bueno, kompetentziak edo eskumenak alde batera uztea, ezta? Eta hain justu eskubideak edo oso premiazkoak diren edo larriak diren egoerak eman direnean, bueno, kompetentziak edo eskumenak alde batera utzita nolabait erantzuteko, bueno, erabaki irmoa, ezta? Egia da, pandemian zehar egin dugu adibidez, hezkuntzarako eskubidea bermatze aldera, lehen aipatu dudan ordenagailuak eta interneta behartzutenen eskura jarriz, baina bueno, bada bestela ere, bueno, hainbat eremutan hartu izan dan erabakia, ez? Eta bueno, aurretik adibidez, pandemiaren aurretik adibidez, indarkeria matxistaren eremuan, arreta psikologikoa eta juridikoa eskaintza bai da, bueno, bada nolabait eskumenaz gaindi, bueno, udalgintzatik hartzen den erabaki bat premiazkoa den edo eskubide urraketa bat suposatzen duen egoera baten aurrean jardutea, ezta? Orduan, bueno, horrek aukera eman digu, nolabait azkartasunez eta modu egokian, bueno, oso larriak izan zitezken egoerei aurre egiteko. Eta, bueno, amaituko dut ideia batekin, bueno, nolabait aipatu dut, ezta? Ez ditugula logika ezberdinak baliatu, edo printzipio berdinen gainean eraiki dugula udalgintza, eta nolabait beharrak ageriago edo urgenteagoa izan diren neurrian ere gure udalgintza egiteko moduan nabarmenago edo ageriago geratu dala, baina esango nuke baita lehen hasieran pasadan esan dudan ideia bat, eta da gure jarduteko moduak, gure azken urteetako udalgintzak ere herritartasun berri bat eraiki duela, ez? Eta bien baturak azkenean urteetako udalgintza eraldatzaileak gehi horren baitan eraikitako herritartasun berriak nolabait posible egin duela pandemia honi, bueno, aurre egiteko edo pandemia honi aurre egiteko eraiki dugun egitura edo dispositibo hori eraiki ahal izatea, eta baita ere transmititzea nolabait ez dugula behar bada txertorik izango nolabait birusari aurre egiteko, baina nolabait birusaren ondorioei aurre egiteko txertoa badugula, ez? Eta txertori nolabait komunitatea bera dala, ez? Orduan, bueno, ziurgabetasuna aipatzen zen lehen, eta justu ziurgabetasuna ikaragarria den garaiotan nolabait elkarri erakutsi diogu elkar zaintzeko prest gaudela, ez? Eta hori bada ziurtasun bat, bueno, bizitzen ari garen garaiotan indarra handia daukana. Ni uste eta izpeagia dena esan duela. Eta agian hainbat ideia igual errepikakorrak geratuko dira, eta beraz, bueno, ikusita pixka bat atzo hitz egite genunean ere aizpeak nundikan enfokatuko zuen bere saioa, bueno, pixka bat ere jokoet zer hortan igual ere indarra jartzea, pixka bat osagarri izateko, ez? Bueno, zer baino lehen, eskerrik asko jakin eta haueri, jardunaldi benetan bikain eta aberatsa hauetan, ez? Bi herri hauetan pandemia honetan egin dugun kudeaketari toki egin diozuelako, eta batez ere toki egiteaz gain balioan jarri dezutelako, ez? Izan ere, gurean ere uste zerbait balimada inurri lana da. Usurbil ez da errenteri, usurbil normalean ez da egoten komunikabideen foku eta prismatik gaude, ez bada ezer larriri gertatzen edo erraustegia ez bada, baina normalean ohiko jardunean gu komunikabideen begiradetatik gaude, gure estiloek, nola baite gure ikuspegiek, lan egiteko moduek ez diodan bezala komunikabideen begiradetatik urrune egoten dira.
Eta Aizpeak esan duen bezala, nire ustez pandemia honen kudeaketan ez dugu orain arte egin ez dugun ezer egin. Nire ustez, ezer egin baino gehiago ohiko klabetan jardun degula, hori esan nahi dut. Orain arteko estiloan, orain arteko udalgintza ereduan, Aizpeak esan duen bezala, aritu gea eta agian orain are ageriagoan geratu da, ez. Ia da, sekula lehenago bizi gabeko eta sekula biziko ez genuela, ez? Imaginatze ez genuen egoera baten aurrean gaude. Goizean esan dat previsiblea zela hau, ez da gini noa beira neon, baietze esan nuenean, zientzia komendio ez hau previsiblea zela, despistatu nintzen hor momentu hortan, Xabierri lekuko hartzea erabaki nuenean, baino hori ez, aurretik esan bezala, inoiz azken hamarkada luzeetan, inoiz ezagutu gabeko osasun krisi larri baten aurrean gaude, eta oraindik goiz bada ere, zehatz-mehatz jakiteko zer datorkigun, Josebari entzun da ezer honik ez, baino ez, indikadore eta aurreikuspen ekonomiko guztie diote benetan parez pare daukaguna krisi ekonomiko latza dela ez. Baina, edo nola ere etorri den horri eta inkluso datorrenari ez, nola erantzun argi izan dugu guk ere ez, usurbilen, nola erantzun batez ere kolektibotik. Nola erantzun modu kolektiboan, ez, komunitarioan. Izan ere nik uste ikusi degula, ikuspegi komunitario horretatik erantzutea posible ezezik, beharrezkoa ere badela, eta nik behintzat krisi garai honetan uste dut ere zimestekoa dela gizartea eraldatzeko grina mantentza, ez. Krisialdi gorra izanagatik ere, bere txarrenean, aukera hobea edo aukera ezin hobea eskin dezakeelako, Aizpeak esan duen bezala komunitatearen garapen jasangarria sustatzeko, gertuko komunitate hori berrindartzeko, eta komunitate sentimendu hori ere auspotzeko, ez? Azken batean zer da komunitatea, elkarren ongizatea arduratzen ez den jende taldea baizik, ez? Elkar zaintzen duen gizaki multzoa baizik, ez? Eta horregatik, ni uste dut ez da zuzen ere horregatik piztu da ere krisialdi honetan, ez? Elkartasuna, ez? Nola piztu da elkartasuna jende askorengan. Jon Maia kantatu zuen, ez? Txarrenari honen atera bertzaiola, eta nik uste gure aldetik horretan saiartu gehala, ez? Gure honena ematen, eta jendearen honena zukutzen ere, ez? Nola baite aletzen. Eta ni uste horretan jarri izan dugula indarra lehen egunetik garapen komunitarioa bultzatzen, batez ere erantzunkidetasunaren ikuspegitik, elkarzaintzatik, elkartasunaren zoru edo eraikuntza komunetik, eta batez ere eragi ezberdinen lankidetza markoetatik, ez? Aizpeak adierazi duen bezala komunitatea lantzeak, komunitatea eraikitzea dakarrelako, eta berarekin dakarrelako ere herri batek ezinbestean behar duen kohesio soziala, ez? Eta nire ustez, hoxe da benetan errezeta, horixe da lanabesa, leheno erraminta kaxa aipatu du jakinek martxan jarri duela lanabesak, nire ustez ez dago lanabes hobeagorik, dimentsio honetako pandemia eta hortik eratorri den eta eratorriko den krisialdi honi aurre egiteko, ez? Izan ere, hori lortzen badugu, nire ustez ez dugu bakarrik lortuko pandemia bati aurre egiteko gaitasuna handitzea, gaitasuna izatea, guztiok hobeto bizitzeko baldintzak ere eraikiko ditugulako, eta horretan datzan nik uste, gaur egun bizi dugun distopiatik urruntzea, eta benetan utopia errealak sortzea, ez. Lehen esan dut ez gara, aritu ere ezer berririk egiten klabe berritan, baizik eta azpimarratu nahi dut ere, gure herrian, Usurbilek, aspaldidanik udalgintza eredu irikia landu duela, eredu parte hartzailea landu duela, nagusiki eredu eraldatzailea landu degula, hitz bakarrean esan da demokratizatzailea landu duela urte luzeetan, politika publikoak herritarrekin eraiki ditugu,
politika publikoak herritarrekin eraikitzen ditugu, eta herritarrekin lan egiteko ohitura hori beraz, ez da ezer berria, ez da ezer gaurkoa, baina frogatu izan dugu, gobernantza eredu horrek krisilatz honetan funtzionatu duela. Eta ez soilik funtzionatu, gauzak ere lan egiteko modua erraztu egin digula. Zaila zena eta dena, erraztu egiten dula, ez? Ni uste momentu batean ere Aizpeak ideia hori azpimarratu duela, ez? Eta erraztu du, ni uste, marko komunak izateak, laguntzen duelako herritarrek, herriko elkartek, herriko kolektibo ezberdinek, modu naturalean, udalean ekarpena egitea, eta gu ekarpen horri bide emateko eta guztion lana egituratzeko, artikulatzeko gai izatea. Beraz, hala ere, garbi dut ere komunitatearen eraikuntza asmoak ezin dula soilik diskurtso hutsalean geratu, horrek jendearen eguneroko bizimoduan eragina izan behar duela, are gehiago garai hauetan, garai zaila hauetan, krisi ekonomikoaren eragina modurik zitalenean eta gordinenean azalduko den garai hauetan, jendeak palpatu behar du, jendeak sentitu behar du, eta jendeak benetan jendearen eguneroko bizimodu hortan eragina izan behar du, ez? Eta, Aizpeak esan duen bezala, gure kasuan ere noski lehen unetik, kolektibo zaurgarrienengan jarri dugu begirada, baina kolektibo horiek ere hortzeuden. Esan guzti hau gertatu aurretik ere, krisiaren aurretik ere, egoera zaurgarrenean zeuden kolektiboengan jarri dugu begirada. Eta esan berdet, udalok, bintzat nire inguruko udalok, hor jarri degula esan bezala arreta lehen unetik, eta batez ere beste inoren zain egon gabe jardun degula ez. Ziurgabetasuna da bilki guaotik ahora, iratik esaten du ez, ziurgabetasuna badala zerbait paralizantea. Bere horretan ekiteko oztopo badela, ni uste guk ez degula izan demorarik ez da blokeatzeko. Nola blokeatzeko demorarik izan gabe, erantzun egin behar izan dugu, eta esan bezala udalok beste instituzioi uste dute aurre egin diegula, aurrea hartu diegula, eta gainera oso modu, oso baliabide mugatuekin, eta egoerak ala aginduta, urgentziak ala aginduta, kompetentziez aratago, ni uste udalo kasu honetan gure kompetentzikoek ez ziren gai askotan ere aurre hartu eta egoera horiei erantzuten saiatu gehala ez. Gaur ere Marioren atalean gobernantza hitz egin du, azken aste hauetan gobernantza partekatuaz asko hitz egin da, kolaboratiboa deitu diozu duzuk. Nik esango nuke ez dakit Aizpeak nola bizitu duen, baina ni behintzat esango nuke udalekin ez dela gobernantza partekaturik egon, ez? Eta hori, garaie hauetan tokiko kudeaketak halako garrantzia duen sasoi hauetan, nik nabarmendu nahi dut hori, ez? Udalokin ez dela inolako kudeaketa partekaturik, inolako kolaborazio markorik egon. Eta atik, diktadura soberanoa deitu dio Mariok, ni beste hitz batzukin esan nahi nuen hau, autoritarismoa benetan egonda vertikaltasuna, egonda aitakeria, nik ala bizitu izan dut. Goitik berako politikak izan dira nagusi, batez ere, itxialdian eta zer esanik ez, itxialdia arintzeko faseetan, ez? Danontzako izan da rasatabla. Ez da tabla rasa. Eta erabaki gehienak, esan bezala, berandu iritsi dira, gaizki iritsi dira, eta askotan kontraesanez beteak etorri dira. Kasu askotan gehienetan oso irizpide orokorrak, eta udaloi tokatu zaigu irizpide horiek, erabaki horiek edukiz janstea, koherentzia ematea, eta batez ere herriko sektore, eragile, kolektiboekin lantzea ez. Leno aipatu da Marioren interbentzioan aipatu du 3 erantzun posible zeudela.
niri askotan gogoa sentitu dut erantzun eremitikoa emateko, alegia ies egiteko, baina justu 3. bide hori hartu dugu, ez? Baikortasunaren eta baikortasun aktibo horretatik uste dut erantzun diogula udaletik, eta hasieratik lehen unetik herritar eta eragile ondanarekin egin ditugu aurrez aurreko bilkurak, eta bide eta egoera zail hau arintzeko, hori da hitza, laguntzeko, arintzeko ekimenak, proiektuak eta estrategiak landu ditugula, desberdinen arteko artekotasun edo tartekatasun hori bide emateko espazioak sortuz, ez. Eta horretan esan behar dut, ere guzti hau aparteko laguntzari gabe egin dugula. Udalok ez dugu aparteko laguntza ekonomikorik jaso artean. Eta laguntza ekonomikorik jaso ez, eta gainera laguntza ekonomikoak gutxitu intzaizkigu, kendu intzaizkigu, eta hortan oso nabarmena da, erabaki larriena da, nola ez, foru funtsarekin hartu duten erabakia. Gipuzkoako Foru Aldundiak alde bakarrez erabaki du aurtengo 2008ko aurrekontuetan 20% murrizketa bat egitea foru funtsari. Horrek, aurtengo aurrekontuetan suposatuko duen guztiarekin, eta hurrengo urteetan ere suposatu dezaken guztiarekin, ez? Eta erabakia are ulergaitzagoa egiten da, udalok garenean herritarrengandik hurbilen gauden erakundeak, ez? Justu igual momentu honetan da udalok batez ere babestu behar diren erakundeak, lagundu behar diren erakundeak, eta kontrako haizeak datoz tamalez, ez? Beraz, esan dudan bezala, lehen unetik izan ditugu hartu eman etengabeak. Martxoaren 12an esango nukenik hasi zela udana. Orduan jakin genuen Arabako ikastetxeak itxi egingo zituztela, hurrengo egunean Gipuzkoa eta Bizkaiko ikastetxeak ere itxiko zirela jakin genuen. Eta, netzako xok bat izan zen. Handik 2 egunera, etorri zen Pedro Sánchezek agintzea, alarma egoera dekretatzea, ez. Eta, 2 egunetako, ez dakit garrantzia emango diozuen, baina ikusteko egun horietan, nire agenda da, baina seguru nago aizpearen agenda ere izan zitekela, ez. Goizeko 10etan, herriko jubilatu elkarte taberna arduradun eta ile apaindegietako arduradunekin bilera, ez, zarretxe guztiak eta zarretxetan ematen ditugun zerbitzu guztiak bertan bera geratzen zilera jakinarazteko, handi 2 ordura 12etan, hezkuntzako eragile guztiekin, ikastolak, eskola txikiak, oinarrizko lanbide eskola, Zubietako lanbide eskola kiroltako guztiekin bilera bat, jakin gabe oso ondo artean zertzen zetorrena, zertzen egoera, baina momentu haietan, elkar babesteko, elkar animatzeko balio izan zuten, ez momentu horretan ezer proposatzeko, baina oso garrantzitsuak izan ziren ere ustez, lehen ordu haietan izan genituen hartu emanak, ez? Arratsaldean gauza bera kultur esparruko talde eta eragile guztiekin, ondoren kirol eremuko guztiekin, kirol klubak, kirol jardura guztia bertan bera geratzen zelako, eta ostiral goizean herriko dendari eta merkatariekin, sektorez saila, eta arratsalde hortan gogoratu sagardotegi temporada bete-betean gendela, sasoi hartan, eta arratsaldean tabernari, jatetxe, ostalaritza eta sagardotegiekin ere bilera, adierazteko itxi behar dugu, ez? Orduan, benetan, 2 egunetan izan zen eromen bat, zenbat jende, zenbat herritar, zenbat kolektiborekin aldi berean biltza, ez? Baina oso ohikoa. Gurean egin beharrekoa eta lehen esan dugun bezala ez ohikoa ez ginen egiten ari ezer. Eta zenbat eskertu zuten, ez, momentu haietan. Eta larunbata izan zen, eta hau ere oso gogoan dut, ia egun osoa pasatu genuen Bolondres areari forma ematen, ez. Udaletxeko pleno aretoan, 25 lagun inguru bildu ginen, udal gobernuetako zinegotziak, oposizioko zinegotziak, merkatari desente, Bolondres area martxan jarri nahi zuten herritarrak, eta udalangileak, ez? Guztira, esan bezala, egun bitxia izan zen, 25 lagun bilduan pleno aretoan, Bolondres are honi forma ematen, eta lortu genuen 24 ordutan,
oso dinamika interesantea, gero ia da herri askotan ez jarri zelau martxan, herriko merkatari, udala eta herritarren artean ez gai izan ginen esan bezala 24 ordutan honi forma eman eta izugarria izan zen deialdia publiko egin eta 2 egunetan 125 lagunek ematea izena ekimen honetan parte hartzeko, ez nik esango nuke, gure herrian inoiz egin den ariketa komunitario eta solidario handienari bide eman geniola orduan, ez? Eta ekimen honen helburua argia zen, adinekoak babestu eta zaindu, ez? Batez ere ikusi dugun bezala, birus honek gehien erasan, gehien kolpatu duen kolektiboa izan delako adineko personak, ez? Eta ordutik, lan ildo ezberdinak jarri genituen martxan, lehen egunetik, lehen aste horietan, eta batez ere gure buruari egiten genion galdera zen, guk ez genekin zertzen pandemia bat kudeatzea, baina zeintzu dira oinarrizko baldintza, zeintzu dira oinarrizko behar sozialak, ez? Nola baite, oinarrizko behar sozial horien zerrendatze bat egin genuen, eta beraz gure buruari galdetu genion, eta udaletik nola lagundu dezakegu, ez? Eta horrela, urgentziaz, hasi ginen, urgentziatik tiraka, neurri ezberdinak hartzen, horre badakizue, batetik, elikadura bankuak itxi ziren, egun batetik bestera, batean, horrek gure herrian ere beste herri guztietan bezala, hainbat familiak, hainbat familiaren oinarrizko elikadura kolokan jarri zuen, zalantzan jarri zuen, eta egoera horren aurrean, berriro ere eremu horretan lanean ari diren taldeekin, nagusiki herriko Karitasekin elkarlanean, ezoiko diru laguntza bat, dezoiko diru laguntza berezi bat jarri genuen martxan, gai izan ginen 10 egunetan diru laguntza berezi bat martxan jartzeko, herritarrei oinarrizko elikadura hori bermatzeko. Alarma egoerak iraunduen 3 hilabetetan izan da martxan, eta esan behar da herriko 32 familie jaso zutela. Eta eraberen, beste ekimen garrantzitsu bat, errenterin ere egintzena, isolamendu egoeran, itxialdi horretan zeuden, herriko adinekoen bakardade hori nola baite zertxo baite arintzeko asmoz, sostengua, gure babesa, gure laguntza emateko helburuz, 2 alditan, itxialdiak iraunduen 2 alditan jarri ginen, egin genizkien telefono deiak, gure herriko 75 urtetik gorako pertsona guztieiz. Alegia, 2204 herritarri egin genizkien deiak 2 egunetan 800 gora dei egiteko gai izan ginen, eta baita ere, etxe maskarillak banatzeko ere ez. Eta zentzu horretan, azpimarratu eta gora aipatu nahi dut, udaleko langileen konpromisoa. Krisi honetan, udal langileek adierazitako konpromesua egindako lan esker hori gabe, nekez egin genezakeen alakorik, esan bezala deio haien ardura, udal gobernuko kideok eta 22 langilek egin zutelako, ez? Gero dei hoiekin aparteko sare bat antolatu genuen, eta dei hoiekin bolondresen saretik jarraitu genuen, baina lehen dei hoiek udaletxetik, udaleko langileek, udaletik egin genituen, ez? Eta egia esateko, ez daukate astutzeko, eguna haietan herriko adineko personen handik jaso genuen berotasuna eta jaso genituen eskerritzak. Gehien errepikatu ziren hitzak eskerrik asko nirekin gogoratzagatik. Uste oso adierazgarria. Herriko pertsonek, oraindikan emozionatzen naiz egia esan, gogoratzen naizenen. Beste neurri bat, indarkeria sexista pairetzen ari diren emakumeentzat ere izan zen, batez ere euren etxetik berehalakoan irteteko beharra zutenentzat 2 etxe egokitu genitun, eta esan behar da, badakigu ez, etxea ez dela toki segurua emakume askorentzat, eta tamalez gure aurreikuspenak bete egin ziren, izan ere itxialdia hasi eta aste gutxira, egun gutxira jaso genituelako urgentziazko bidei larri
euren etxetik ateratzeko eta etxe horiek egokitu genituelako gai izan ginen egoera horiei erantzun eta emakume eta familia haiei irtenbide bat emateko, ez? Eta, bueno, herritarrak zaintzeko beste adibide bat jarri nahi nun izan zen hondakinen bilketa. Hori ere, herritarrak zaintzeko bilketa berezi bat abiatu genuelako, ez? Kutsatuta edo gaixorik edota kuarentenan zeuden herritarrentzat, hondakin bilketa berezia jarri genuelako martxan, eta esan behar da, inon sortu den protokolo bat sortu zuela Usurbiliko udalak, eta gainera Espainiako ingurumen ministerioak eredu gisa hartu zuena, eta hala eskatu zuten herri eta udaletara bideratu zena, ez. Eta hor, esan behar dut ere, lanketa handi bat egin genuela udaletik zerbitzu publikoak mantentzen, ez. Dena itxi egin behartzen sasoi hartan, lan handia egin genuen herritarrek berregokituta bazen ere, eta gaur egungo baliabide digital eta teknologiak baliatuta herritarrei zerbitzu publikoien eskaintza mantentzen, ez? Eta hor, azpimarratu nahi dut esaterako bai gaztelekua, bai harremanitzek bideratzen ditun hezkidetza programak edota 65 urtetik gorakoei zuzentzen zaien esperientzia eskola, eskaintzeko gai izan gehala, eta hor apustu garbi bat egin genuelako zerbitzu horiei eusten, ez? Eta hala beharrez itxi behar izan genituen zerbitzu horietan lanean ari ziren langileen soldatak 100% mantentzeko negoziazioak ere, pentsatzen dut errenterian ere, enpresa horiekin, ez? Eta, bukatzen jungo naiz, askoz gehiago neukan esateko, uste duia igual pasa naizela, baina beste adibide bat jarri nahi nun, eta umen eguna. Itxialdian umen egun antolatu genuen. Gure ustez, aipatu ditugun kolektibo zaurgarrienen artean, umeak ere badaudelako. Ni uste dut itxialdian kolektibo ahaztua izan direla umeak, eskubiderik gabeko kolektibo bat izan dela. Aste luzeetan kalerik zapaldu ez zuen kolektibo bat izan zela. Eta horregatik, egindako nolabaite alegin hori eskertu eta aitortza publiko bat egina izan genien umei, eta esan behar da, egun bikaina izan zala, herritar guztiok unkitu gintun eguna izan zala, eta nolabaite zerbaiten parte, zerbaiten kolektibo eta komunitate baten parte sentiarazi gintun eguna izan zala, ez? Behin lehen egun eta aste horietako neurri haiek, urgentziazko neurri horiek abiatuta, esango nuke aste santuen bueltan, hor kokatzen denetzako inflexio puntu bat ikuste genu, hau luzerako doa. Luzerako doa, eta hor jadani nola baite lehen uneko xokori gaindituta, arnaz luzeko proiektuak sortzen eta diseinatzen eta martxan jartzen hasi ginen, jadanik itxialdia igarota, ikusten genulako gure herria nolabaite berraktibatzeko unea iristen zala, gure herria bizi berritzeko aldia iristen zala, eta albalimazan gure herria oraindik eta bizigarriagoa egiteko unea iristen zala, ez? Eta hor, gertukoari, gertukoa eta tokikoa zaintzea zegokigula, zaintzeaz gainera balioan jartzea zegokigula, suspertzea zegokigula, horrek azken batean ere elkar zaintzea suposatzen zuelako, ez? Bai noski arlo ekonomikoan, bai arlo sozialean, eta nola ez baita ere arlo kulturalean, eta pixka bat, hori aintzat hartuz, norabide horretan, lehen esandako aurrekontuen murrizketa tragiko honetan, aurrekontuak ere birformulatu, birnorabidetu egin behar izan ditugu, eta gure lehentasunak hor kokatu ditugu, tokiko ekonomiaren, tokiko kulturaren eta tokiko gizarte babesaren zaintzan, ez? Ekimen pila bat ditugu, baina ez ditute, uste luzatu naizela eta ez ditute hauek danak aipatuko. Bakarrikan esan lehenago izan esan dut,
ja azken ideia batekin amaitu nahi dut. Aurreko urteko jardunaldietan hori ez, iruditeria berrien bila aritu ginen, eta nik uste krisialdi honek eman digula ere iruditeria berrietarako aukera erreala ere ematen digula. Eta sistema eta eredu honen mugak inoiz baino ageriagoan geratu diren honetan, ni uste asko gehala, geroz eta beharrezkoagoak ikusten degula gizarte eredu jasangarriago bat eraikitzeko beharra. Eta uste momentua iritsi dela eraldaketarako potentzial hori askatzeko. Leno Josebak hitz egite zuen narratiba berriaz, alternatiba emantzipatzailerako unea iritsi dela. Gu gure txikitasunetik, gure tokikotasun horretik ikuspegi eraldatzaile horrekin ari gara. Batzutan hobeto asmatuko dugu, bestetan ez hainbeste, baina narratiba berri hortan gure ekarpena egiten jarraituko dugula. Mila esker. Mila esker, zuei, aizpea agurtzane. Hori, galderarik edo iruzkinik balin badago. Mario? Egon pixka bat. Hau jarrita, etxeango dut, entzuten da ondo, bai. Alusioengatik besterik ez bada. Gobernantza aipatu duzu eta hitzaldian ere aipatu dut, ez da, gobernantza beste zenbait kontzeptu bezala, nolabait hain borrokan dagoen edo leian dagoen kontzeptu badala, ez da, beste zenbait kontzeptu bezala, komunitatea bera. Nik uste komunitatearen kontzeptuan ere nik uste oso definizio polita mandezula, hortzane, elkar zaintzeko prest dagoen jende taldea dala komunitatea, ez da? Eta horrek ja apurtzen du komunitatearen inguruan dauden beste zenbait definizio edo kontzeptu homogeneitate, kultural, identitario, linguistiko, bestelakoetan oinarritutakoa, ez da? Eta nik uste elkar zaintzeko prest dagoen jende taldea definizio hori zoragarria dela. Eta hain zuzen ere hitza bera da, komunitatea. Baina komunitatea nola definitzen dugun, noski batzuk modu batean, batzuk beste modu batean definituko dute. Gauza bera gertatzen da auzolan kontzeptuarekin. Auzolan bolo-bolo dabil, jende guztiaren agotan, baina auzolana ere modu batera edo bestera definitu daiteke, eta gobernantzarekin gauza bera gertatzen da. Horregatik hor, nik uste gobernantza teknikoki, esan daiteke dela, gobernantzeko forma bat, ez jerarkikoa, horizontala, eta erabaki baten eragina jasoko duten guztiak biltzen dituen gobernatzeko modu bat. Zuek egin duzuena da gobernantza demokratikoa esan nahi dut. Eta beste zenbait eremutan definitu diren gobernantza kolaboratiboak kakotxen artean, ez direla gobernantzak, ze eskema jerarkikoak dira, eta bakarrik biltzen dira neurri batean ados dauden eragileak edo marko ideologiko, politiko, ekonomiko berreina duten eragileak. Horregatik hor, nu ustez badirela kontzeptu batzuk erabili beharrekoak, hain zuzen leian daudelako, baina eduki txukunez bete beharreko kontzeptua direla, eta nik ustez zuek aipatu dituzuen adibide horietan oso garbi eta oso txukun betetzen direla zenbait teorikok aipatzen dituzten adirazle hutsak edo signifikante hutsak edo oraindik betegabeak daudenak. Eta horregatik nik uste hor lan politiko izugarria egiten ari zela zentzu horretan. Bestea da pixka gehiago galdera gisa planteatzen dizuet, politologo eta ekonomilarien birtute bat izaten da iragana aurre ikustea. Eta previsiblea zala edo ez zala esaten zenuen. Eta ikusita gero, orain guri tokatzea egu esatea, hau ja ikusita zegoen. Hau ja idatzita, ikusita, kontatu da zegoen, bakarri faltatzen azan gertatzea. Gu bagenekin gertatuko zala, eta normala. Justu 2020 garrera. Hori gure lana izaten da, ekonomilariena den bezala, ezta? Baina, iruditu zait, eta ez zure kasuan hortan, pixat hitz egin dezula iraganean, hau egin genuen, hau izan zan, hau bestea, previsiblea da, eta gaurko datuak eta gaurko egoera ikusita, previsiableagoa esango nuke, alde batetik egoera honek luzera joko duela, eta agian okertuko dela.
Eta prebizio horretan, jakineko nuke pixkat zuek udal mailan ze prebizio edo ze lanketa egin duzuen pixkat eskema gobernantza berri demokratiko horren hildotik iaia aurre ikusita daukazuen zehozer, jakinda zentzu diren mugak, ezta? Eta berriz ere, egoera okertzen balima da, nolabait erabakiaren zentralizatzea eta vertikalizatzea berriz ere etorriko dela eta goitik etorriko direla aginduak eta margena pixkat eskaxa izango dezuela. Ez bakarrik margen finantziero ekonomikoa hori argi dago baietz, baita ere beste zenbait erabaki hartzeko. Eta ze punturaino aurreikuspen horietan margen horiek fortzatzeko gutxienik asmoa edo deliberua hartu dezuen. Igual argitzeko Mario egia da, justu nire azalpenaren bigarren zatia ez du kontatu niretzako hor bi aldi zeuden edo niretzako lehen egun eta aste haietan urgentziaz hartu genitxu neurriak eta ez dakit iragana den, baina gero ja aste santuak eta gero guretzako netzako hor beste fase bat hasi zen eta esan bezala zenbakiak kuadratzeko ariketa zaratago, nola baite lehen esan dugun herria berraktibatzeko asmo hortan arnaz luzeko egitasmoak martxan jartzen lehen esan dako norabide hortan, ez da igual hori da orain niretzako momentu hortan eta besteak zerbitzu guztiak martxan jartzen eta barrez. Egin dezun, galderari erantzun, egia esan, zaukat erantzune zuzenik, baina nahi bai guzti hontan eta bai pertsona bezala eta bai alkate bezala eta askotan alkateon artean, alkate eta hautetxion artean egin izan ditugun bilkuretan, sensazioa bazen eta lehen uste zukera aipatu dezula, ze margen daukagu bestelako espazio, ez dakit espazio edo deitu ez. Eta hor ni uste dut, barne kontra esan, horrekin lanean aritu gehala ere. Egia da ni uste dut, hainbat eta hainbat gaietan, gure ahalmen ekonomikoek utzi gaituzten kasuetan behintzat, gure udal esparruko kompetentziez gaindi aritu gea, lehen lerroan jarri ditugulako behar haiei erantzutea, ikusita beste erakundeen ez dakit gaitasuneza baino etzela iristen, jendeak orain behar du eta modurik azkarrenean eraginkorrean erantzuteko udalak dira horretan. Eta horretan aritu gea, baina, egia da hor, badagoela ni uste gogoeta interesgarri bat, leheno uste norbaitekin hitz egiten nuen, hau da hasi genuen, esaten, honek amaiera egun bat zeukan. Hau da, 2 hilabetako, pasako da, eta listo. Hau ja kontatu naiz ez da laula. Hau ja, ikusita gainera, azkenengo egun hauetan zer eta nola, hau izango da konstante bat, legealdi osoan orduan egoera bera ere oso aldakorra da eta ni uste dut hau konstante bat eta hau geratzeko iritsi den ez zabat izatean uste dut badukagula gogoeta bat egiteko gauzak beste modu batetara egin nahi degunon artean eta kudeaketa goitik bera datorren vertikalismo hutsez jarduten duten enen arten guk ere hor zer egin dezakegun uste dut gogoeta hori egin beharko genukela egita izpeak. Nik esango nuke alarma egoera dekretatu zanetik azkartasuna izan da gure egiteko moduaren nolabait printzipio gidari bat. Izan da alik eta azkarren identifikatu beharrak, alik eta azkarren identifikatu kolektiboak, alik eta azkarren zehaztu, hartzaileak, alik eta azkarren definitu zer dan eskainiko dieguna edo ze politika dan garatuko deguna, alik eta azkarren egituratu hori posible izan dadin eta jendeak laguntza edo babesa jaso dezan kasik, hasieratik, ez? Adibide bat jartze aldera, guk talka plan bat egin gendun, pixkeat ikusita egoera luzatzen ari zala, aserako 15 egun horiek ez zirela inola ere izango, dendak itxita, ostalaritza establezimenduak itxita, enpresa batzuk itxita, zerbitzak itxita, talka, ondorio ekonomikoei aurre egiteko, talka plan bat jarri genuen martxan, Eusko Jaurlaritzak 3 milioi euro jarri zituen autonomoei laguntzeko, errenteriako udalak 1.700.000 euro jarri zituen.
eskaera egin eta astebetera jendea dirua jasotzen ari zan. Esan nahi, azkartasuna izan da gure printzipio gidaria, azkartasuna tramitazioan, azkartasuna laguntza gauzatzeko garaian, izan da, sekulako zurrunbiloa, eta izan da egoera bat eskatu duena udalaren erabateko berrantolaketa, zerbitzuen erabateko berrantolaketa, politika berriak eraikitzea. Izan da dena berdefinitzea, berdiseinatzea, berrerabakitzea, eta izan da sekulako zurrunbiloa. Egia esan, horregatik esaten nuen ikasieran, ez dugula tarterik hartu, eseri, eta esateko, zer gertatu da. Zer gertatu da, azkeneko aste hilabete hauetan, ez? Eta nik uste dut orain, eta gero egia da, alarma egoera dekretatu zanean, konfinamendua erraza zan kudeatzen, oso erraza. Araua garbi zegoen, jende guztia etxean zegoen, bai, erraza zan oso estremoa eta oso larria egoera, baina kudeatzen erraxa. Deseskalada hasi zanean, hor izan zen, egia esan oso zaila, oso mezu kontra esankorraken euskan, egoera oso aldakorra zan, egunekoari erantzuteko baino ez ginen gai, eta oraindik horrela jarraitzen dugu. Ez? Orduan, nik uste dut asko daukagula pentsatzeko, praktikak azken aste hilabetetan egin dugunari buruz pentsatu behar dugu, eta ikusi behar dugu, egin dugun horretatik guztitik zer geratzen dan, eta zer hobetzen dugun, eta zer baztertzen dugun, baino dimentsio askotan, udalaren berrantolaketari dagokionez, udal zerbitzuei dagokienez. Hemendik aurrera ukiko ditugun behar berriei dagokienez. Eta gero, baliabide ekonomikoak agurtzanek aipatu du, erabat aldatu zaigu testu ingurua, eta ez zaigu aldatu aurtengorako, aldatu zaigu datozen urteetarako. Guri behintzat, agurtzan eta biori agintaldirako panorama erabat aldatu zaigu. Ez da, orduan, asko daukagu pentsatzeko, baina ez dugu orain arte astirik izan. Egon garelako murgilduta erabateko zurrunbiloan, eta zurrunbiloan murgilduta egon gara injustu hori erantzun nahi izan dugulako, gure burua jarri dugulako ere presio handi batenpean, eta benetan herritarren beharrei erantzuteko logika horretan egin behar izan dugulako lan, egin dugun modura, ez? Eta orain dator, egia da orain dator momentua pixka bat gelditut esateko, zer egin dugu, nola jardun gea, eta baita ere jasangarria haute da, eraiki dugun hau guztia. Guk zaintza sare publiko komunitarioari dagokionez 500 lagunen sare bat osatu dugu, 500 lagunek eman zuten izena gure herrian, ez? 500 lagun hoiei zer eskadakieke, zer eskadiezaiekegu, zenbateraino eman dezakete. Hori guztia ez dakigu, ez? Jardun dugu ahal izan dugun modura. Ni uste gainera badaudela gogo eta interesgarri batzuk bat ez guk ere aurrekoan eta horbilera bat egin zen alaitz. Eta orain zer, bukatu da babesare hauen egitekoa, zer egina. Nik hemen neukan beste gogo eta bat, eta oso nabarmena geratu da gizarte babesarekin benetan ditugun arazo estrukturalak, ez? Hemen esan da pandemia hau izan dela biluzte bat, sistema agerian utzi dula, hemen urgentziaz neurri asko hartu behar izan ditugu oinarrizko behar hoiei erantzune alizateko, eta orain zer berriro elikadura bankuen beharra beharko dugu. Administrazio publikoek hori sostengatzen jarraitu behar dugu, danak lehen gora itzuli behar du, kale horrian zeuden persona gure kasua ez da, baina aterpetxe gune bereziak iriki ditugu persona horiek kalean egon ez zitezen, orain zer. Nik udaletxera, nik herritarrekin izaten ditudan itzordu asko izaten dira etxe bizitza arazoaren gatik. Pandemia hontan, Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza sailak atera zituen diru laguntza berezi batzuk parke publikoan zeuden etxe bizitzen alokairuan laguntzeko. Gure laguntza sozialen udaletan gizarte larrialditarako laguntzak kudeatzen ditugu,
askotan motiboa esan bezala alokairua ordaindu ezinik dauden persona horiek motiboa gizarte larrialtatetarako jotzeko arrazoia hori izaten da. Aste honetan ateratzen zen azterketa bat, gure soldataren 60% edo ez dakit zeintzen datua zehazki bideratzen dugula alokairu sozialerako. Claro, alokairu sozialerako ez barkatu alokairurako hori bideratzen baldegu, normala, ez, personak elikadura bankuen beharra izatea. Berez, gizarte babesak sistema honen arabera dio, gaur egun ematen diren laguntza sozialekin jende guztiak bere elikadura bermatua duela, ez? Baina ikusten dugu errealitatean ez dela hala elikadura bankuen beharra dutelako. Orduan galdera da, ikusita ordaindu ezinik dauden alokaroien zergaitik ez zaio behingoz etxe bizitzaren gaiari adarretatik heltzen. Hori izango litzateke benetan alokairuaren prezioa mugatuko balitz, merkatu librean dauden etxe bizitzen prezioa mugatuko balitz, arautuko balitz, laguntza sozialak beste zerbaitetara bideratu halko genituzken, eta orduan bai, hori da benetan, orduan uste dut, esaten dugunean benetan biluzik utzi duela ezoiko laguntza batzuk bideratzen ari gea, eta ni horren zean naiz, nolabaite sistema honen petatxo gixara. Eta ala gertatzen da, gu Karitasekin bildutan gendenean, badakigu petatxoa jartzen nahi gala. Baina ia da eraberen, udalotatik oso mugatua gaude benetan, naiz eta gure eskumenak mugatuak diran, baina benetan dauden arazo strukturalak hain handiak direnez, norabide honetako edo dimentsio honetako bestelako erabaki batzuk hartzeko, eskuak ez dakit eskua lotuta ditugun, ez dagoago margenik, esango nuke ez, eta niretzako larrien etxe bizitzaren gaia da ez. Benetan gai horri adarretatik helduko balitzaio, bestela era batetara eraiki ahal izango genukelako gizarte sistema, gaur egun daukagun sistema. Hemen maiaren atzean bi alkate dauzkagu, entzulen artean nik alkate hori bat baino gehiago ikusten dut. Eta ia gogoa ematen du hoiei galdetzeko, ez da? Hau dena etorri denean zer sentsazio izan zituzten alegia. Ederra librada izan duguna edo. Baina, nahi baduzte, gero eztabaida foroan horretaz hitz egin, horren ez zaituztet konpromiso baten jarriko, baina bai, horrekin balio gehiago handiago eman oraindik, ez da? Hor rol horretan aritu zareten hori eta zaudeten hori, horrentxe Mariok esaten zuen bezala aurrera begira ere, datorkigunarekin. Eta, eskerrik asko berriro, bioi, zuen hitzagatik. Eta, saioari, gaurko jardunaldiari azken puntua emateko, eztabaida foroa deitu diogu, pixka bat denun artean, zintzilik geratu zaizkigunak edo lotu nahi ditugunak. Ez daukagu protokoloz betetako eguna eta saioa izan da, baina horrengo, honetarako ez daukagu protokolo berezirik. Ezin dugu gehiegi mugitu eregu, baina, ezin dugu borobil bat egiten hasi, edo gauza arraroak egiten hasi egitura alakoak. Baina, gutxienez egin dezagun pixkat hemen gaudenok pixkat buelta eman, ez dugu lortuko batzuk beste bizkarra ez ematea, edo agian hor zaudetenok pixkat ere pixkat igual itxi, pixkat distantziak edo mantenduz, batzuk pixka bat erdian geratuko zarete, baina, ez gera...
Baina, bueno, denok barrura beira jarriko gara. Denok barrura beira bai. Ez da erraza, mikrofono bakarra daukagu den artean erabiltzeko, erabilera eta erabilera artean garbiketa, gutxieneko garbiketa bat egin behar zaio, baina, bueno. Ja, horretan ere adituak bihurtzen ari gara. Ez daukagu aurretiko gidoirik, baina bai, denok ja hemen gaude, bai izlari, bai entzule, onlineetik jarraitu gaituzten lagunak ere hor daude, atestuan. Orduan, besterik gabe, hitza irekiko dut, alegia, bai izlarietakon batek zerbait nabartu nahiko balu, edo bai berak esandakoari, edo bai beste norbaitek esan duenari edo, eta baita ere, egunean zehar hitz batzuk hartu gabe edo geratu direla ere ikusi dugu, eta hortik ere abiatu gaitezke, pixka bat, besoa altxatuz eta mikrofona pasako zaiden dizuegu, eta dena delako iruzkina edo kaldera egin dezazuen. Onlineetik egin dizkigute galdera batzuk, eta, horiei helduko diegu, ea zer ematen duten. Horrena Mariorentzat, eta idatzi bezala irakurriko dute. Katalunia prozesu independentista. Urriak 1, urteetakoa goranzko joera. COVID-19 izurritea, bat-batekoa. Bietako zeinek markatuko du gehien komunitatea. Lehen esan dut politologoa nintzela, baina politologo bersolaria oraindik naiz kategoria horretara oraindik heldu. Eta getxa da olako kalderetan improvisazioa da nik uste hor irizpide bakarra. Esan da daukate gainera beste leku batzutan, COVID-a pasako dala, virusa pasako dala, krisia ere pasako dala, luzea, gogorra izango da, baina betiko gaiek hor jarraituko dute. Eta Kataluniakoa, eta Euskal Herrikoa, eta azkenean buru jabetza errebindikazioa basteko eta behin estatuan dauden nazio desberdinen aldetik, hori hor egonda gutxieni 200 eta piko urtetan, eta hor egongo da. Horrek esan nahi du nik uste astinduak izan daitezkela gogorrak, hauxe ere oso gogorra izan da, baina Kataluniako egoera ez bideratuko, ez desbideratuko, ez ahaztuko eta ez gaindituko nire ikuspegitik krisi honengatik. Izan dira ere horrelako antzeko egoerak askotan, pentsatzekoa zirenak agian, desbideratuko zutela jendearen arreta eta kezka. Eta, gogoratzik bestek ez dago Ramletako atentatu famatura, oso momentu klabean gertatu zana, eta astindu izugarria izan zen Kataluniantzako, Bartzelonantzako, eta hala ere, 15 egunetan gai hori liseritu zuen Kataluniako herriak. Nik uste hau ere, modu batera bestea liserituko dala, eta momentu honetan agian kezka gehiago dago gai honek izango duen eragin politikoan, eta momentu honetan alderdi nagusien artean dagoen lehian, eta prozesa edo egoera politikoa nola bideratuko ote den hortan, eta ez horren beste COVID-ak eragindako krisian. Besteak beste lehen guztetan aipatu dute beste elementu bat, eta da krisi biologiko hauek ze punturaino eragin sozialak badituzten noski, eta astintzen dute gure egunerokotasuna, gure rutina, gure normaltasuna. Baina krisi biologikoak diren neurrian ere badaukatela bide paralelo bat, neurri batean krisi politiko
batez ere egiturazko hauekin lotura zuzenekorik ez daukatena, ezta? Nire ikuspegitik hortaz pasako da, edo pasatzen ari da, edo pasako da COVID-aren krisia, eta bere hortan jarraituko du Kataluniako egoerak. Hortaz, astinduan ikustet, herri bezala gogorragoa izango dela, bestea ezagutzen duguna COVID-arena baino. Horrek ez du esan nahi, eta egia da guri ere hori badagokigula, bizkatasunarketa hori egitea, ze punturaino jendearen kezken artean, zein izango dan jendearen kezka nagusia datozen hilabeteetan. Edo ze punturaino kezka nagusi hori bideratuko dan, edo uztartuko dan, burujabetzaren kezka orokorrago batekin. Horri batean hemen ere, ikuste da aipatu dezuela, ezta? Udalek daukaten arazoa erabakimenari dagokionean. Nork erabakitzen du, nork erabaki behar du krisianen gestioa, kudeaketa, nondik erabaki behar da, eta nola, erakunde bakarrik, erakundeak eragile sozial, eragile ekonomiko herritarrekin. Hortaz, hor gakoa izango da, bai Katalunian, eta segurunik baita gurean ere, ia gaitasun nahikoa dugun krisi hau ere marko orokorrago batera ekartzeko. Eta marko orokorrago hori azkenean da buru jabetzaren marko orokorra. Ez da gertatzen zaizuna, baizik eta nola kudeatzen duzun, eta nork kudeatzen duen daukazuna arazoa. Eta hori nabarmen gelditu da birusaren krisiaren kudeaketan ze intensidadearekin estatuaren edo estatuen ikuspegitik behin eta berriro berretsi den, birusak ez dauka mugarik, hemen arazo globala da, baina Moncloak hartu ditu erabakiak. Ez ditu OMS-ek hartu edo eragile global batek, ezta? Horregatik gaia hor dago, eta gaia burujabetza da. Hontan ere, ez noski erabat, baina burujabetza. Beste kontua da burujabetza horren kezkan, eta kezka horri aurre egiteko, jendeak guztiok sinistu behar dugula benetan marko hori esanguratsua dela. Eta politika sozialak ezin direla bideratu modu egokian burujabetza hori ez baldin bada planteatzen mahai gainean, eta burujabetzarekin batera nola hartzen diren erabakiak. Eta nik uste udalen esperientzia nabarmena izan dela, oso adierazgarri izan dela ikusteko subsidiariedade printzipioa ze punturaino barneratuta dagoen. Eta ze punturaino, hobekien kudeatu dezakeenari ez zaio ematen baliabide nahikorik kudeatzeko. Zergatik? Udalen esku uzten baldin badira rekursoiek, udal horiek ez dira denak korda berekoak. Eta horren, beste kordakoa den batek aterako du etekina nik nolabait eman diodan diru horren. Eta logika partidista hori azken finean da eskema jerarkiko vertikalista haren adirazpen argi bat, ezta? Luze, hain zuzen ere, berso luzia izan da, bersoa dalako eta horren improvisazioa bidean doa. Baina nik uste, esan bezala, burujabetzaren gaia erdigunean dagoela honetan ere, eta erdigunean dagoen neurrian, Katalunian ere, nik uste, herri bezala gehiago astindu duela prozesuak eta astinduko duela oraingo COVID-aren krisia baina. Baina, hau iritzi bat besteik ez da, eta denok izango dugula horren inguruan ere zer esan. Galdera mordo bat gelditu dira bidean, eta nik batzuk apuntatu ditut islarientzako, ez dakit, igual botako ditut harin, eta baten bati heldu albadiozue, eskertzen dizuet, ez? Baina Mario Zubiagaren hitzaldian hasieran kapitalismoari akabatzera omen zetorren birusa aipatu du, eta gero kontrakoa ikusi dugula, ez? Aipatu du kapitalismo kognitiboa, eta beraz datuen produkzioa eta guztiak eta zelan izugarri igo den pandemiaz geroztik, infobesiade hori, baina gero salto egin du aipatuz, idazle batzuk, datuen zaku horretan sartuz, zenbat produzitu duten, Agamben, Zizek edo Jan, aipatuta, eta zedorkian, ea pentsamenduaren ze metafora erabiltzen dugun, ea horiek ere datuak diren, ea ze punturaino, dena datismora homogenizatu dugun, eta orduan zelan lortu elkarrizketa edo hausnarketa datuetatik haratago arnazgune bat izatea.
Eta gero iratirekin justo komentatu dugu kafean, baina zientzia eta ziurgabetasunaren arteko lotura horrekin nengoen, ze zientzia askotan aipatzen dugu egiaren lekua balitz, baina aldi berean, igual, zientzian ikuspegi soziologikotik ematen du egia produzitzen dituela eta egiak eskatzen dizkiogu zientziari, baina aldi berean praktika zientifikoa, ikerketa zientifikoa ziurgabetasunez beteri dago. Zientzia berak sortu ditu, une oro ziurgabetasunak eta bere burua zalantzan jartzen du etengabe. Orduan hor, ez dakit, pixka mugimendu paradoxiko bat ikusten dut, eta horrekin Arantza Etxebarriaren hitzaldiari lotuz, berak ere jartzen zuen azken ikerketa zientifikoetan biziuna eta bizigabearen arteko ikerketa horretan ere ziurgabetasunak daudela. Zientzia bera, zelan definitu zer den biziuna eta zer den bizigabea, alegia. Eta horrekin Teresari ere gaur egun ikerketa zientifikoa estatuaren esku edo ikerketa zientifikoa enpresa pribatuen esku, nola ikusi duen kudeaketa, nola ikusi duzun kudeaketa hori pandemian, Eta gero txikikeria base agertu da virusaren irudia, eta askotan ikusi dugu virusaren irudia, eta ez dakiz ze punturaino, gaur egun ikusten ez dena ez da existitzen, ez da pentsatzen dut beraz banaiz, baizik eta ikusten naute beraz banaiz, eta telebistan zenbat aldiz, irudi horrekin, bombardatu gaituzten, eta besterik gabe, kurioso iruditzen zait, ez dakite horren inguruan. Bueno, Josebari 1000 galdera jauzi zaizkio lehen, Beira, eskerrik asko. Zer? A ber, ametitzen badio didazu, iratiri egindako galdera, helduko dio gero zuk heldu. Ziurgabetasuna eta zientzia. A ber, gauza bat da, zientzia atakatu nahi dutenak esaten dutenean ziurgabea dela. Hori, nolabait asmo txarrez egindako atakea besterik ez da. Eta gero beste gauza bat da, zientzia barnean, ziurgabetasuna dagoela. Ber, epidemiologoek esaten dutena aldatu dute, iaia astero eta kurbak eta gaussianak eta ikusi ditugu eta beraiek ere esaten zuten, ezin dugu. A ber, hori nik uste hori ziurgabetasun hori da bermea, ez egiaren agian, baina bai bermea egiarantz goazela. Ordan, zientziaren ziurgabetasuna eta dagoen barne diskusioa eta eztabaidak bermea ematen digu, zientzia dela, azken finean, heldu lekurik ziurrena. Horrek esan nahi du ziurra dela? Ez, esplikatu duan moduan. Eta biziduna eta bizigabea, hori, zientziak ez du bakarrik datuak kudeatzen. Zientzian lan kontzeptual ikaragarria egon behar du. Eta kasu honetan, birusa, esplikatu dudan moduan, bada nolabait erronka handi bat ditugun kontzeptuentzat. Hau da, biziaren oinarria baldin bada zelularra, orduan birusak ematen du, Arundatirroi idazleak esate zuen moduan, esate zuen unliving eta undead inglesez, bizigabea eta biziura. Eta momentu honetan biologiak ezin du esan ez bat eta ez bestea. Baina esan dezake, bitxo moduan da bizigabea. Osea, zuk ulertzen baduzu birusa gauza bat dela, orduan bizigabea da. Gehiago da molekula bat, zelula bat baino. Orain, begiratzen baduzu bizi osoaren prozesua zalantzak sartzen dira. Bizitza baldin bada elkarrekintza eta interakzioa, birusak, honeako eta txarreako, bietakoak daudela esaten saiatu naiz, hor biziaren hainbat ezaugarri daude. Hori dira nire. Ez dakit, nol zeitu nahi duen?
Bueno, ez dakit Arantxak nahiko erantzun osa eman dizu. Igual besterik gabe nik gehitu gauza bat dela, bueno, zientzialari galdetzen balen bai ez, zientziaren ziurgabetasunaren inguruan, uste beraiek direla horrekin arazo gutxien daukatenak eta horrekin problema gutxien daukatenak eta onartzen dutenak ziurgabetasuna egonda ere zientzia izaten jarraitu ezakela eta ziurtasun batzuk ere eskaini ditzazkela. Nik azpimarratu nahi nazten gero kanpoan gertatzen den paradoxa dela, exigitzen zaio zientziari uneko ziurtasuna eta eman ezin duenez horren aprobetxamendu hori edo zea hori. Eta hori kasuri gehienetan ez dute zientzialarik egiten, hori egiten dute beste perfil batzuek. Zaki zer begeiago ditu, Arantxak erantzun du. Ez, interesgarria da, aipatu duzun izaera hori, ez da virusena, ez dagoela hilda, ez dagoela bizirik, molekula bat izan ditekeela edo bizirik dagoen zeo zer. Neurri batean hor bizkat ikuspegi metaforikoak eta hartuta bizirik dagoen hildakoa edo hilda dagoen biziduna. Eta neurri batean zombien metafora guztiak hor daude, eta gu ere neurri batean ez ote garen bizkat zombifikatu, ez da? Ez dakit bizirik edo hilda gauden, eta virusa ere olako esea da, ez da? Bueno, pixkatea lotuz lehen aipatzen genuenarekin, ez da? Ze punturaino gauza batzuk ez aurre ikusi, baina bai mundua ikusteko modu bat gertatuko zaiguna hobeto ulertzeko, agian sortzaileek eta pentsalariek badaukate gaitasun hori, ez da? Intuizio hori badaukate guri erakusteko gero gertatuko dana. Eta are gehiago esango nuke, badaukagula ere nerabe puntu bat askotan, eta momentu batean izan de tentazio hori konfinamenduan, bueno, apokalbisia izateko ez da apokalbisi oso ikusgarria. Osea, pelikuletan gauza asko ze larriagoa dira, osea, benetan hildakoak ikuste dituzu kalean, osea, ez bali mazaizu tokatu gertutik edo familian edo benetan pairatzea horren ondorio zuzenekoak, bai, ezakizure langabezia dala edo oso egoera txarrean egon zarelako, egoera normalean, bueno, txukun xamarrean egon bali mazara, esatezu, bueno, hau espektakulu bezala neko desastrosoa da. Ze espektakulu hori ikusi dezuia. Virus, pandemia, eta holako pelikula horietan guztietan, gauzak larriagotu egiten dira gehiago konpondu aurretik. Eta hemen badirudi neurri batean nahiko errez konpondu direla, ezta? Eta badago lako frustrazio puntu bat. Bueno, momentu batean pentsatu nuen, gero ja baztertu nuen, ze aiga pentsatzen hemen, hau. Ze frivolidade, ezta? Neurri batean hau frivolidade bada. Eta bestea, dataismoari buruz, kasu honetan egin izan batez ere, pixka bat, fijatzen, dataismo zientifikoa. Eta ze punturaino, paperraren tiranian, ze paper kantidade, eta baten bate botatzen zuen Twitterren dela gutxi, ze paper kantidade kopuru idatzidan gai honi buruz iaia gertatu aurretik. Baina ja aurrengo minutuan, ja ez dakitzen paper idatzita zeuden. Eta horiek konturatzen bari mazea, horien ondorioa eragina zein dan, bataz beste ere kalkulu hori eginda dago, 7-8 lagunek irakurtzen dute paper bakoitza, barne ikuskatzaileak. Horrez ere esan nahi du, paper horren funtzio kritikoa, funtzio eraikitzaileak gizartean, hutsaren urrengoa dela, eta bakarrik balio dura datu bezala eta datu merkantil bezala. Ze horrek daukan inpaktoa da, azkenean zure promozio akademikoan eta zure soldatan. Punto. Punto. Eta horregatik, hainitzen gehiago produkzio hortan, honek ez dauka etekin ekonomikorik. Hemen ari gara paper, nolabait ahozko paperrak egiten, inongo etekin ekonomikorik gabe. Baina ikustekoa da, ze produkzio zientifiko egondan, arlo sozialetan, noski, eta bestelako arloetan, batez ere gaiari dagozkion arloetan, askotan, argitaratu egin dira, por supuesto, kontrasterik gabe, eta, bueno, kokatu dira pixka bat, hitzontzi zientifikoaren pixka kategorian, ezta? Idatzi behar zen, frogatu gabe hau horrela den edo ez, baina, bueno, zu botatzen ez du hipotesia, eta hipotesia bilakatzen zuten paper. Azkenean, nolazan, hidrokinona edo nuke aipatu duen, zuk aipatu duzu, ezta? Horre konpontzen du, konpontzen du ezak ezeinek, eta horren atzean daude, 5 edo 6 paper, erantzunak, dataismoa zentzu hortan aipatzen.
Haupa. Bueno, lehen da bizi, iruditu zaite oso jardunaldi kompletua eta leku guztietatik uste dute hausnarketa interesgarria dela. Eta, bueno, nik bai horrela hausnarketa bezala, esan behar dut asko unkitu nahuela, hemen Aizpea eta Gurtzaneren zera, ni ere, ni metropolian bizi naiz, Bilboko metropolian, eta esan da ez dakite gora berdina den, baina guk ere, ahal izan dugun bezala, elkartasun zareak osatu ditugu, eta, oso, ez dakit, ilusioz egindako zerbait izan da, eta, laguntzatzua izan bagenu ere, uste dut hobeto aterako litzaigukela, baina, tira, moldatu gara. Zimaz, pizka bat ere Mario Korain aipatu duen zera horretatik ez, eta esaten da ez, edo kapitalismoaren ondamendia zetorren edo bere indartzea ez, eta badirudi hemen askotan daukagula pentsamendua de cuanto peor mejor ez, eta badirudi gauzak oso txartu daude momentu batean egongo dela sekulako iraultza eta den aldatuko dela, eta gero etorretzen gara hipotesi batean ez, egon garen pandemia batean, ikusi dugun nola baite aktibatu egin dela hor botere komunitario bat, elkartasun sareekin, eta ostra, ni nire kasu konkretuan, hasieran, deustu batean ere, 120 bolondreseko sarea, eta barreta. Hemen gertatu da, hemen aktibatzen ari da jendea, komunitatea, no seke, eta egiten dituzu hor ere zure parafernaliak, ez? Eta gero dirudi, hau guztia lekura doala, normaltasun berria, keep calm, eta aurrera, eta hemen ez da ezer gertatu, eta ez dakiten memoria askarre sabatzen zaigula, edo hori, orain badirudiela, egia erdi horiek edo zalantza sortzen digutela, igual ez da inzana intxarra, kudeak eta inona, ez? Eta orduan, horre tesitura batean edukitzen gara, nik ulertzen dute, jendea oso erreta dagoela, eta baina nik sumatu nire inguruan, kriston, hau bukatu da hemen konfinamendua, eta bakoitza geunden tokira, dena berdin, arazo berdinak hor, baina potentzial komunitario hori, orain ez dut inondik ikusten. Eta nik batez ere, galdetu nahiko nieke Agurtzane eta Aizpeari, ez? Beraiek, herriko eragileekin lanean ibili dira, eta aurre egin diete goerari, eta orain erronka handia daukate ere, eta ea behintzat beraiek, behintzat erronka horretan ere nola kudeatuko duten, ez? Komunitatearekin jarraituko duten komunitatearekin batera bide hori egiten, porque nik nire inguruan ikusten dut komunitatea narkotizatuta, ez dakite nekatuta dago, tontotuta edo, eta beraiek itxaropenen bat daukaten egoera honen aurrean zerbait egiteko. Bai, baina lehen osan dudana, niretzako ez dugu ezer berririk egin. Benetan, ohiko klabetan jardun dugu, eta ohiko klabe horietan jarduteak lan estilo eta eredu horretan jarraitzak erraztu ditu gauzak. Aipatu gabe utzi ditut, baina lehen aipatu ditudan arnas luzeko proiektu horietan, bi ekimen oso garrantzitsu jarri ditugu baitan martxan esan nahi dut. Bat zen, herriko merkataritza eta ostalaritza eta zerbitzuen sektorea sustatzeko ekimena, eta horre ekimen hori herriko merkatari eta ostalariekin batera aurkeztu, diseinatu eta martxan jarri dugu. Eta hor garbi ikuste genuen hasieratik, elkarlan bat egon bertzula, abiatu behar genuen ekimenak dirulaguntza soiletatik haratago, benetan elkarlan bat aktibatu behartzula tokiko kontsumoa, tokiko erosketak sustatzeko, eta hor, gertuago izeneko kanpaina bat jarri dugu martxan, erosketa bonoa jarri ditugu martxan, eta izugarria izan da zer nolako erantzuna egon den herritarren aldetik, ez? Berriro ere, triangulazio hortan sektorea arloa herritarrak udala, ez? Saiatzea beti, triangulazio horretan lan egiten, triangulazio hortatik
herri erronkak planteatzen eta herri bezala erantzuten, ez? Eta ni uste, hola planteatzen direnean, erantzuna halakoa dela, ez? Eta guretzako beste ekimen interesgarri bat izan da kulturbira. Lehen esandako zaindu beharreko sektoren artean, badago noski herriko merkataritza, honen aurretik ere egoera zaila zegoen sektorea, beti esan izan dugu tokiko merkataritza ez, herri bizien berme direla, eta lehen zaila bazen, honek gehiago zaildu dune sektore bada, eta hori sustatzeko kanpaina eta plangintza osoa daukagu, baina horrekin batera guretzako zaindu beharreko beste sektoren artean euskal kultura dago. Lehen ere egoera zailean zegona, egoera honek are zailagoan, are kolpatuago utzi duen sektore bat izan da, eta gure beldur guztiekin, baina ikuste genuen festa ere betiko gure festa eredua bertan bera geratzen da, garbi dago gure betiko festa eredua eta pandemia bat ez direla bateragarriak, baina horrek ez du esan nahi, kultura plazara atera ezin daitekenik, eta kultura plazara ateratzeko kultur bira jarri dugu martxan, esan behar da, erretizentziak egon dira, baina uztaile osorako, gaurko gonbidapena ere egin duguna Gartxot, hortik handoa, uztaile osorako planteamendu bat egin dugu, planteamendu deszentralizatu bat egin dugu, ekitaldi asko auzo guztietara, auzoetara eramatea, eta noski segurtasun neurri guztiekin, ez? Eta ni uste dut, egoera honek behartu gaitula bide berriak esploratzea, eredu berriak esploratzea, eta ni uste dut, sortu den honek, geratzeko izan behar dula, eta geratzeko sortu degula, eta gainera, hau etzen posible izango, herrietako eta auzoetako jai batzorden implikazioari eta herriko kulturreragile eta taldeen implikazioa eta elkarlan bat egon izan ez balitz. Eta abiatu ditugun egitasmo guztietan beti lortu dugu implikazio hori, elkarlan hori, base hori, zoru hori eratzen, eta kasu honetan, hor sortu da elkarlan bat, oso oinarri potenteak utziko ditula aurrera begira herriko sare kultural eta komunitario horretan, ez? Eta aurrera begira ere, beste horren beste, ez? Hor jarraituko dugu, nire ustez, lehen esan dugunean etzako kudeaketa gertukoa izan behar du, gertutasuna adierazi behar dugu, nik esan dudanean, hori, alarma egoera egindako bilera horietan ez da ezer berria esaten genielako, baina bai ezer publiko egin aurretik, erabakiak publiko egin aurretik gu behintzatu dalan herriko eragilei gertutasun hori adierazi nahi izan genien, elkarrekin konpartitu zetozen erabakiak edo hartu behar genituzken erabakiak, eta gertutasun horretatik gero ere posible izan da, itxialdia eta gero bestelako ekimen batzuk antolatzen, gure kulturreskintza usurbil oso herri bizia da, kulturalki oso herri bizia da, eta bestelako kultur eskaintza bat osatzen, ez? Eta horrera begira, gu pixkateren norabide horretan jarraituko dugu, ez dakit, igual ez dizudala erantzun, baina gure lanabesa errezeta esandakoa pixkat hori da, orain esandakoa egoera zaila honetan errazten duna igual lana egitea, baina uste ez dago lanabese hobea gorik hori baino. Hau ere online egindakoa eta Arantxaren hitzaldearen arira, baina denontzako zabalik. Hala dio. Badago hildo bat nekazaritzari, elikadurari, egozten diona gaixotasun berrien agerpena basoari, bioanistasunari erasotzen diolako. Nekazaritzaren, gizakiaren eta kulturaren kontrako ikuspegi bat gaientzen da hor. Nekazaritzaz, elikaduraz orokorrean, baina ekoizpen eredu kapitalistaz ari beharko genuke. Eta beharrezkoa den nekazaritza eta elikadura eredu sozialago baten aldeko diskurtsoa eta praktika landu. Ez dago arriskua autoritarismoari jarraiki jarrera ekofasista gaientzeko eta nekazaritza jasangarri garen kontra agroindustriaren fase berri bati bidea erraztekoa.
Bai. Nire ustez bai. Guztiz ados nago, baina nik esan dudana da, transizio epidemiologiko deitu diezaiokegu, horrela deitu zitzaiolako garai batean behintzat literaturan, edo deitu diezaiokegu aldaketa evolutibo bat. Nahi dugun bezala, ezin da atzera egin, horrek ez du esan nahi, orain denok ehiztari biltzaileak bihurtu behar dugula. Ez dut hori esan nahi inundik inora. Nik esaten dut historian zer datu dauden gaixotasun infekziosoak sortzeko eta hor badirudi ehiztari biltzaileen bizimodua babestuta zegoela gaixotasun infekzioetatik eta gero nolabait bizitza sedentarioak eta horrek sortu zitula. Gaur egun egin behar duguna da nekazaritza ahalik eta ekologikoena eta bideak hortan ez naiz aditua, baina badakit gutxi gora bera zeintzuk diren printzipioak eta uste dut ados gaudela. Beste inok ez dakit, eduen zeus esan. Eguna luzea izan da, azkenean nabaritzen da jardunaldia egun bakarrera ekarrita, zera segurtasun neurriek eraginta egin zuzen, saio asko izan dira eta denok ere nekatu xamar iritsiko ginen momentu hona, baina esango nuke merezi izan duela, eskerrak eman, amaitzen ari garela denoi, hasieran esan bezala, etorri zareten guztioi, erakutsi duzuen interesa eta konpromisoagatik ere. Eta, gogoan dauka eta aurreko urteetan, hemen, Usurbilgo jardunaldia amaitzen genuenean, halako ituratxoa bihurtu zen, Usurbilgo udalak Sagardoarekin alako topa batekin amaitzen genuela. Aurten hori ere erori zaigu, beste albo kalte bat hortxe. Baina, gu ez gaude ahaztuta horrekin, zerbaitengatik esan dut eta, ziur eta datorren urtean berriro hitzarmena luzatu degunez eta berriro etorriko garenez, topa bikoitza gutxienez egingo dugula. Eskerrik asko berriro denoi eta